Arratsaldeon guztio! Iepa, venga, zono! Bene, zer gu, zara, mendietatik kaleetara jaitsi dira. Inauteriak eta gaur saltsa jartzera gatoz. Txili eta koiote! Arratsaldeon guztio! Txapela buruan eta ibili munduan! Siestarik ez dugu egin behar. Ez hori, xe! Euskal Herriko inauterietako pertsonaia eta ohiturak ezagutu behar ditugu. Eta ez hori bakarrik, puntistak, zesta puntalariak ere bai, igandean jokatuko da Winter Series jaialdiko finala Gernikan, eta pilotari bat eta kazetari bat gonbidatu ditugu. Biba Winter Series, biba Ane Mundua Mendiaraz, eta biba Iñaki Goiko, Iñaki Osa Goiko. Biba! Biba! Ondo ez, xo? Biba, zure, ondo egiten dugu, ez? Bo, nahiko ondo, ez? Nahiko ongi, nahiko ongi. Garba da arrasoak izango ditugu hori buruan. Ziurrenik, ziurrenik, bai. Ondo. Eta bertxotan ere badakigu. Bolo, Mexikon ere badakigu. Horain bertxoa tokatzen da. Mexikon ere badakigu bertxotan. Bai, noski, bai, noski. Bai, bai. Zuen aurrean gaude txilita koiote. Pontxopean urrezko amabilingote. Iepa! Depilatu ditugu bixarta bibote. Zugeak ere beldur. Ai, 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 ai! Direla diote, Eteben sartu gara pantxa eta pantxo. Naizta izan gintezken Kixote eta Sancho. Gure tirota zaldi txapelta arrantxo. Ez daukagu presarik. Ai, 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 ai. Mancho, mancho, guazen mancho, mancho, guazen mancho, mancho, ez daukagu presarik. Ez horixe! Guazen mancho, mancho, biba gu eta biba zue! Hemen dira inauteriak eta badoaz herri-zerri zabaltzen. Gaur hainbat ohitura ekarriko dizkizuegu platora eta festa izango dugu nagusi. Eta Euskal Herrian inauteriak sutxuki nonbait bizi baldin badira, hori Tolosa da eta aitortuko dizuegu ez da bat ere erraza izan Tolosar bat gaur ona ekartzea, baina lortu dugu gurekin da Xabat Iruin. Aupa Xabat! Hori humorea hori. Bai, ikarri gara. Bai, ez da, bai, ze gaur egun berezia da. Bai, gaur ostegun gizena. Egun politia izatea Tolosan, bai. Bai, eta gaurko da txilabai azteko eguna. Hoxe da, eta eredu bezala, bai, hemen txetorren ez txilabakin. Bai, orduan gu gaur Tolosara horrela ezin dugu joan. Ez. Ba, gaur ez da egun ez da. Ez, gaur ez da egun. Gaur gaizki begiratuko digute, ez da? Bai, gaur txilako. Esango dute, hauek ez dira Tolosakoak, esango dute. Hauek kanpotarrak izango dira. Bai, hori da. Eta zuretaz zer dira inauteriak? Ba, inauterik alai eta bromakin da alai pasatzeko asti batzuk, bai. Bai, zudiozu gainera, inoiz ez direla berdineak, ez da? Bai, hori da, zentzu hortan garai desberdinetan, adin diferentetan oso modu desberdinen bizitu ditut. Eta igual, bat txikitan gehiago familian eskutik, eskolako proiektutan kazkabarra isialditan den, eta oain bat txarangan ikuspuntutik gehiago bizitzeitut. Beraz, zer dira, lagunak, familia, txarangara ipatu duzu, elkartzeko festa bat, ez da? Bai, nik azken urtetan berezki hola bizituet, azkenen kanpon bizitu izan baina izan, ikasketan kontungatik, eta jabai inauterik dira, faiatze zuten horiek, elkartzeko eta aprobetsatu baina, bai. Bueno, Xabat, gaur hemen zaude, baina normalean zuk ostegun gizen bat nola hasten duzu? Ba, ostegun gizena haste txupinazoa junez, eta gero bai txaranga baten ateatzea pintxana txaranga, eta hor pasatze osteguna, bai,
txarangan jotzen instrumentuk. Mm-hmm. Eta ordu honetan edo arratsaldea beraz, pintxanarekin batera eta bestera ibiltzen zarete, ezta? Aldezarriko kaletan ibiltze geha, elkar bazkaltzen deu, eta egun zezeinetare bai jute geha, eta hola izatea ostegun gizena bai. Eta ze giro egoten da herrian? Ba, ilusia handikoa, beti ba, ostegun gizena hor oso egun seinalatu bezala egotea. Eta nik esan nuke ilusiokin, alaitasuneko gogoakin, da giro bixia egoteala. Eta zuena nahiak tradizio berri bat edo sortu nahi omen du etxean, eta? Bai, hoi da. Ostegun gizenan berez txistorra jateko ohitura handia, eta guk ba, etxean ez dakize ba, ez tebeuki ohitura hori, eta aurten anaiak bazkari baten esatzen badei da. Aurten txistorra jaderasi behar dugu. Alaxi izan da. Guk ere iaz edo jan genuen. Bai, gure jantzaldeko tolosar batek ekarri zigun. Aupa, Juanfe. Bai. Osatu genuen. Egia da. Zein da zuretzat egunik onena edo zein da zuri gehien gusta dezaizuna? Igande asko gusta dezait, ba, bertako keote galako oso ambiente ona, mozorrok erakusteko egunare bada. Eta bestela aste arteare bai asko gusta dezait. Bereziki ba, igual hasi albora da eta gero patxar zezena egotealako goizen eta guzti egote gai naiz. Eta zuretzat adibidez ze plan izaten da egun bakoitzean, igandea aipatu duzu, ezta? Bai. Adibidez, igandean zein da plana? Iganden ni aurten txarangan ateatzen naiz, ordun elkartze gea goizen sozidaden, Diana jotzeko, eta ordun bagosaltze deu, Diana ite deu, elkartze gea, eta gero ba aldezarrea jute gea, aneote gea txarangakin, gero berrirore bazkaltze deu sozidaden, gero, txarangan arabera zezen eta jutezeate bai edo ez, ba, hor da olako txaranga kantolatuta, eta gero berriro ba, kaletaneon jotzen instrumentua, eta gero ba, jabakoitza bere kaxa o lagunekin edora, buelta bat eman da. Eta astelenean? Astelenen nire bai bertsioa errepikatu ditet, eta azkenen justo diat diegun horietan txarangan ateatzen eizena, eta oso antzekoa, ba, berez, hor bai ofiziala gehala parte hartzeten txaranga eroetzen, eta hor bai jute gehala gero atxaldeen inauteri zezen plaza, eta anioten geha ba, jotzen instrumentuk, eta bai oso berdin joan nire kasun. Zaldunita eta astelenitaren ondoren, asteartita. Bai, oida. Asteartea zer da? Ja nostalgiaren bai, eguna edo... Nostalgia puntu bat badut, eta hoi bereziki esangarria goizen, hoteala albora da, nuna ateatzei gehala txistulari goizen. Nik lehengo urtean deskubritu nuen zeo zeza, eta oso xarma polik jauka. Lehengo urtean deskubritu zen nuen? Bai. Igual ez da Tolosar eredu garri batek ez inbarko lukena, baina realidadea bida. Baina, bueno, kostia da ezagutu etela, eta xarma polik jauka lehiru zaitela. Eta esate baterako mozorroa, zu nola aukeratzen duzu? Ba, egia esan da mozorroakin bastante momentu erabakitzeko ditakoa naiz. Ganbara jun da momentu nik ustetena improvisatzeko joera dukat, bai. Ez duzu, beraz, aurrez, oso aurrez, eta denbora gehiegi pentsatu eta horrelako... Igual urte batzutan, ba, bai, karrozan edo latean zen nintzanen familikin, bai aurrez pentsatze zala, ba, bereziki ba, karroza antolatu gazulako, eta dena bestimenta baten ingurun, baino hain igual nola egunez mozorrotu behar den egunetan txarangan egoten aizten eta bai, soilik... Zerbait ba, praktikoa izan behar du, ezta? Soilik bat gaueako edola azken momentu erabaki oidet, bai. Bai, ze dena den zuek Tolosan mozorro bat baino gehiago behar dituzu, eh? Ez ba, egite egunero berdin jantzen? Ez, izatea igandea eta aste artea hor karroza ateratze duten taldek, normalen bai errespetatze dutela, eta gero astelena izatea aixialdi taldek edo beste gai bateko mozorrok ateratzen dituzte bai. Eta zuk zure mozorrotxo hori aukeratu behar duzuenean, zertan oinarritzen zara? Aktualidadeari begiratzen diozu adibidez edo... Ez, atentzioa ditzitena, obai koloren gatik edo iguale bai broman batiteko politia izan daitekena. Bai, nire ustez oi, broma edo jolasteko aukera ematen duena. Aurtengoa prestatuta daukazu? Aurtengoa ez dauka prestatuta, ez da... Baina hartuko deba estiba kamara junda alde ematen, bai. Bueno, txarangan aritzen zara zu, bai, lasko txarangan ere aritzen zara. Txaranga behin baino gehiagotan aipatu dugu, bai. Txaranga oso garrantzitsua da? Bai, ba, bereziki bai, Tolosako inauterik tan beti presente ondan egon dia txarangak. Bueno, bereziki ba, igual, gare baten desagertzeko hortan zeudenen, ba, txarangak beti ba, bermatu ahal izan dio
jolastek segitze hoi, eta nire ustez bai jendea oso errez bultzatzen duen zehozea, oso alaitasuna transmititzen zehozea, eta nire ustez ba, ezinbestekok Tolosako inauteritan. Mm-hmm. Ba, gozatu ezagun kaleko musika zoragarri hori, zuekin Lasko Txaranga. Oida, horiz azkenen askorain ikastolan logoa hori adalako, eta hori mantentzen dugu bai. Eta zer litzateke Tolosako inauteria txarangari gabe? Ba, lehen esan dugu bezala alaitasun puntu bat faltako litzateke, eta berezki momentu askotan bai zezen plazan edo nik uste ba, faltan botako zan zerbait. Uh-huh. Xabat, geroxeago joan gogara zuzenean Tolosara, bai. Baina orain beste lagun bat agurtuko dugu, eta Durangora egingo dugu, jauzi segundutxo batean. Aratuzte festak aipatu behar ditugulako, Aratuzte festak aurrera darrai Euskal Herrian, eta Durangon zurrandiak irtengo dira kalera, larun batean gerra aurreko ohitura hau berreskuratu zuten, eta indar handia du, baina zer dira zurrandiak? Gurekin da Jaione Fernandez. Ongietorri. Bueno, Jaione Fernandez de Retana, ongi esango dugu. Abizena esango dugu. Zurrandez jantzita zaude une honetan? Bai? Bai, hori xe da. Bai. Eta zure maskara ikusita bakigu zergatik den zurrandia, ez da? Itzak bai, beraz zerrezan nahi duen, ez da? Zurranditik dator, ez da? Bai, amendiko guz, bi ere du. Eta bai, hori da gure zurrandien, gure pertsonai honen bere izgarrixe, maskara. Zer da, zein da historia? Ba, historia dator, 17. mendetik dakigula. Hor badauz akta batzuk, berreskuratu dienak momentu baten, ze gure Aratuzte honek desagertu inzien. Gerra zibilien da gerra zibil ostien, hau desagertu inzan. Orden badeko 1800-eko olako aipamen batzuk, 17. mendeko, ba hori, ba, akta batzuk badauz, esaten da bienak zurrandiz ikurtuten ziela kalera. Eta kaligetatik ibiltze ziela, jentie zirikatzen, korrika, basati, txura hartuta, ba hori, ba, moleku guztizetatik ibiltzen ziela, ba, alai eta pozik, ez da? Orduen, ba, bueno, ba, akta horretatik jasotzen joen da pixkanaka, zer izen zan, eta ba, zelan doien aurrera, ez da? Izagi basati honen izaera. Gero gerra zibila heldu zan, gerra zibilen galdun zan guztiz, ostien etzeuen gogorik, eta gero badauz gaur 1900-eko beste aipamen batzuk be bai, ba jasotzen goi ez, ezta, pixkanaka. 70. Urtien, hor durangar batzuk, hasi ziren guztionek berreskuratzen, eta lotzen. Eta lantxo batzuk bai, egon zin saiakera batzuk, aurrera atarateko eta berreskuratzeko. Baina, bueno, arrakasta askorik ez ebien aukin. Eta orduen 2000. Urtien, Kreskitineko bakide batzuk berreskuratu jabien. Lehenengo 10 urte lehen hau ikusi egin Durangon ez zeuela inauteririk, ez ala ospatzen, da orden urten zin lantzeko inauteri segaz. Eta lortu abinien datu guztionek biltzie, 2000. Urtien, ja, zurrandizien konpartza urten zin. Eta hortik aurrera urtero kalera ateratzen zarete, ateratzen dira zurrandiak. Konta iguzu, azaldu iguzu zure jantzia, nola zoazen jantzita? Ba, berez, mozorra, ez da, mozorro, zomorro, jolas hori, bada desagertzera. Euskal inauterixetan errepikatzen ban elementu bat hori da. Ni ez nau, eta bakarri ikusten da kanpotik dauena. Barruen dauena ez dau. Hortuen zurran dizio landoie. Abarkakin, arruzko abarkak, galtzak, artilezko galtzak, praka urdinek, alkondara zurize, gerrikue, arranak, bai. Eta gero, zapixe buruen eta maskara. Eta zelan ez, puxika. Kaletik astintzeko, zirikatzeko, bibir pixka sartzeko. Puxika, maskuria da hori? Hori da, bai. Txarrezen puxika.
Orduen, hau da gure jaskera, desagertu iten gara. Euskal basapizte itxura hartzen dugu. Eta irudietan hartz bat ere ikusi dugu jendea zirikatzen? Hori da. Hartza da gure beste pertsonaia. Pertsonai desberdinek dau zurrandizetan. Zurrandia bera, hartza, hartzaina, bera gazdoiena, eta gero buruzagia. Orduen, bakoitzadeko bere papera. Zurrandizek, astindu, zirikatu. Hartza, bada, olez, egin hasi ostien, lurra esnatzen hasten gara, hartza bere loalditik esnatzen hasten da. Esnatze hortatik, lurrarekin lotute dauen hortatik, badator hartza, badator zurrandiak. Hori da hartza, basapiztien zentzuri emoten dozkuna, eta lurragaz lotzen gaituena. Eta noiz aterako zarete kalera zurrandiak, Durangon? Ba, beti urteten gara zapatuen. Lehen, astelen goizez urteten ziren, goiz, arratsaldez. Gaur egun zapatuz, holan berreskuratu zen, azken astelen martitzen nien Durangon ez da egoten gauza askorik, eta zapatuen jendie biltzie eta ospatzi errezaue da, eta holan hasi ginen. Zake zapatu izango da gure egun handize. Zenbat zarete, asko biltzen zarete? Ba, urtiek dauz. Hago doi, gizartien moduen ez da, segun eta zein da, temperatura hartzeko termometro hona da. Gizarti dauenien batute, gogue dauenien, kultura da jotzen dugunien asko, pandemia hostien oso nabarizia izen zan igez, zenbat batu ginen, orduen asko. Gizarti dauenien pixkatola nahi, ez dugule askorik ikutu nahi, ez hainbeste. Beti batu izen gara, ba, egun bat bai. Ah, bueno. Egun bat bai. Zein Durango herria ondize da, dantzak idiek, taldek idiek, bebaik, eskitinekuek nahiko txogara, eta normalien goi ez gu, eta gure familia. Bane barre bak, gurasoak, seme alabak, lenguzuak, beti ez da. Eta horri, venga, animatu. Ordan bai biltzen garela. Iaz asko batu ginen. Eta zein izaten da, martxa? Kalera irteten zarete eta kale jira moduko bat egiten duzue edo? Hori da, normalien azten gara goiztien taldekidiek. Urteten gara, dantza batzuken, trikitilarisekin, eta berotzen azten gara. Eta geria, bazkalduta gero, Merkatu Plazara joeten gara, gure dantza taldie bertan azizan eta bertan jarraitzen dugu biltzen. Orduen bertan batzen gara bostak bosterdiak aldera, eta orduen horrekin da lehenko araua gogoratu. Araua da puxikakin, bakarri joleikela gerritik bera. Txistulari zen inguruen ibili bidala, hori da buruzagiaren lana. Klaro, azten zara korriketan, zurrandi moden, da maitu aldozu, bat Durango maitzen dan lekuen. Hor duen pixkate, batzi, hor duen gogoratzen da, txistulari eta tabira banda bi musika talde horrek aukiken dugu gugaz, ez urrundu larrei, puxikak ezin diaitzi edo zein lekutan, eta gero, ezin da sartu maskara ipinita, Andramariko Elizpera. Ara? Ara? Andramariko Elizpi etxie da. Bertara bakarri sartu leike sortzira jotzen da benien, eta maskara buruen. Ara? Hori erlijio kontuak diela eta ez diela, ba hori da etxie, eta hori da araua. Hori gogoratzen dugu, eta horren ostien jaiken dugu argazki bat, danok, gogoratzen dugu ibilbidea, eta ala, eta bagoi ez. Maskara ipatu duzula, maskarak bere garrantzia duela ikusten dugu. Zuek egiten duzue edo nola izaten da prozesu hori? Karo, garrantzitsuena bada, bueno, beste elementu asko ez da, baina bere izgarrixen maskara da. Orduen, berreskuratu zanien, basan elementu bat etxien eiteko edo topetako oso zaila. Orduen, tailerrak eiten azizien, lehenengo urtetik. Eta bertan, taldien egon zan irakasle bat uste dozala, eta zaren, bueno, modu bat eiteko igeltzue izen alda. Busti aurpegiko forma egiten joan eta inaldo guz maskarak. Orduen, 2000 urtetik gaur egun erarte, inauterize baino bi zapatu lehen eta alierrak antolatzen dugu. Lehenguen maskarak egiten dira eta bigarrenien margotu egiten dira, apaindu. Eta zuk xabat ezagutzen zenuen oiturau, zurrandien oiturau? Nire kasu nire bat berria izan da bai, eta postu nahu egia esan da, berreskuratu izana eta oso politia iruditzen zain bai. Baize, egia da Tolosa ez da oso zentroa dela, baina ikusten dugun bezala inguruetako herrietan ere gauza asko egiten. Bai. Berez, bai Euskal Herri mailan, toki txiki ezberdinetan inauteriko oso forma da. Desberdinetan bizitzea, eta nik ustez gero hemen gauden gombidature bai horren isla da bageala bai. Zu jaione, aratuzteak asko bizi dituzu? Bai, gero ez da kontzienti hau. Nia zintzen 2003an, taldien, eskolan bigarren batxier buen neuen, Durangon jesuitetan, eta bertatik esaskun, bueno, elikagai bankurako janari bilketa ingo dugu. Norra animatzen da kalera irtetzera eta janaria biltzera.
Ba, bueno, bat aldetxo bat, batu ginen. Da, zer egin aldugu, ba, janari horren truke, baso zer eskaintzeko. Eta bertan badu esan bi talde, dantza taldeko kide, bi kide, ba, kreskitinekuek. Zer, bueno, ba, dantzan ikasiko dugu, eta lan batzen dugu janari urten ginen, zaten, jo, zuri guztek ainatzu, zaitik esaret orten. Eta gaur arte. Eta gaur arte. Eta orduen, ba, bueno, ba, inauterisek egun hartatik aurrera, zen zan gabonak eta gero, eta enek izen dantzan egin. Eta ba, izone aromak, dantzako, dantzakide batek, zuzten, zaitik esatu, zaitik esatu, nik ez dakit dantzan, berdin da, zu etorri, ondo pasau eta gozatu. Eta urtero egon naz, bi urte kenduta pandemia, 2008 bata, eta 2019 irala baja iosala, justo otxailaren amabian, eta orden ezin zentzela joen. Eta urterik urte joen naz, ba, bueno, ba, geixau sartzen, ez da? Eta geixau ikertzen, irakurtzen, eta ba, mundu bada. Ba, gozan orain pantailaz beste aldera, Amaia Agirre, arratsaldeon, guri txoritxo batek esan dugu zuri, ikaragarri gustatzen zaizula mozorrotzea. Arratsaldeon, seguru txorio txikia zala Amaia lehen. Bai, bai. Ba, ikuste duzu, hona izue tentatuta, zuek ikuste duzu dana jantzita eta esan dut, ba. Nik ere behar bada jantzi beharko nuke. Baina gero pentsatu dut, esango dedanakin erabat kontra esanean legok eta orduan alaxe etorri naiz. Esan ezaken inauteri zalea naizela eta txupinazoan egon naizela goizean Tolosan, da urte osoa inauterien zai egon naizela, baina ez da, orduan, ba, bueno. Pentsa, hiru egun dauzkagu jai, asteburua barne, astrena jai daukagulako, eta bikotekideari esan nion, hiru egun jai dauzkagula proetxotak poa jungo geha. Pentsa, esan zidea, bueno, umen gati gutxinez hemen gehatu beharko dugu. Netzat, beti izan dira mozorroak eta mozorrotzea burua uste bat izan da. Eta xabatek esan duen bezala, bada jendea, ba, nere inguruan ere bai, iloak ere Tolosarra ditu dalako, besteak beste, sekulako lanak hartzen dituztenak, inauterietan karrozak prestatzen eta mozorrorik originalena aukeratzen eta buruari mila huelta ematen. Eta justu, oain Durangoko iturari jarraituz, asteasuko eskolak Euskal Inauteriak gaia hartu du, eta Alabazarrena surraundiz jantziko da bihar. Ara, begira. Bai, egia da. Eta Bizkiak joaldunez. Eta justu, bai, xe, antzeko arropakin eta dagoeneko maskara ere egindu daukate bai. Ze polita, ez da? Ilusio egiten dizu? Jo, bai, itzela. Bai, ez da? Itzela, bai, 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 bai. Itura zabaltzen ari da Euskal Herria. Eskerrik asko Amaia Agirre, eh? Lortuko dugu saio amaitzerako zuri mozororen bate jartzea. Zerbait jarriko dizugu. Zerbait asmatuko dugu zuretzat. Goazen horrengoarekin, herri inauteriek indarra undia dute Euskal Herrian, eta adibidez, Unanun, Beriainen Magalean, mamosorroak eta mutxuak ateratzen dira kalera. Gurekin da, Unanuko herritarra, Javi Mozo. Iepa, haupa Javi, iepa, ostra. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Javi, bai, ez da, astindu, ez da. Astindu egiten. Bai, baina hori ez da maskuria, hori makila da. Hori makila da. Arratsaldeon, Javi, ongi etorri, Arratsaldeon. Bueno, hau xe da beraz, mamosorroa, Mamosorroa, bai. Zuen jantzia. Hori da. Eta zuretzat zer da inauteria, Javi? Pues gauza handi bat. Herriko itura zar bat, oso gura, eta horre parte hartzea, ba, oso gigarria eta oso pozgarria. Osea, gozon dia. Javi, zuek bi pertsonaia dituzu, Bai. Mamosorroak esan behar dugu? Mamosorro. Mamosorroak eta mutxuak. Bai. Nor dira edo zer dira? Ba, mamosorroa ni jantzita nagona da, eta mutxua beste pertsonaia bada. Dijoa emakumeen arroparekin jantzita, ez berdintasun nagusia da ez daukala panpaxiarik. Osea, ez du hotxik ateratzen. Eta nola erabakitzen duzu zein jantzi, mamosorro zein mutxu, aukera librea da? Bai, gehien bat gaztetan, lehen da dizik urtetan izten zarenean ez daukazu igual arropa zuria, eta mutxuaren abeti egoten da kontzakoan dira urtetan bildutako arropak, hori ez daukana prez igual, ostiazten du eta jazten du. Eta gero badaude kuadrian batzuk beti jantzi diena mutxuz. Hori nire adibidez sekulan ez jantzi mutxuz, oso ezin dut esan. Azalduko digozu pixkatxo bat zure erropa, zure jazkera zer den? Bai, hori mamosorrena da kantontzillo zuria eta kamiseta zuria, gerriko gorria, panpaxiak,
gero bi zapi buruan estaltzeko eta bi zapi bai, buruan. Bat hau daukaguna eta beste lepoa. Bi zapi. Estaltzen duna eta gero txanoa. Eta gero txanoa. Ba, txanoa gutxi erabiltzen da, oso estorbo handia da eta argazkia eta normalean kendu egiten da. Mm. Euria egiten badu ere kendu egiten dugu zati aportu egiten dira, eta gero karetak. Eta hori da, maskara edo katxola deitzen dira zuen? Bai. Hau berez ez da autentikoa, replika da. Autentikoak unen unen daude, osea, que nahi duenak ikusi, unen ura joate dauka. Eta nola egiten dituzu, katxola horiek? Zarrak, egun urte baino gehiago dauzkate. Bai, bai. Ez dakik inor zenbat urte dauzkate, baina egun baino gehiago, seguro. Eta ia daude gordeta horrik usten dian, goikoa dira zarrak. Hor goikoa dira zaharrak? Zaharrak. Bai? Hau dira zaharren replikak orain dela bir urte egin direnak. Ja erabekizenean gordetzea museoan, museo bat bezala egin da herrian egoteko. Badute bere izgarri berezirik edo zerbait izan behar dutena bai edo bai, katxola horiek? Koloreak. Gehien bat kolore biziak erakusteko aleitasuna eta hori, eta gero pues, beldurra ere sartzen dute askotan. Gazte eta mintza da dugu gazte ginela beldurra ematen zuten. Eta materiala, zerez egiten dira? Hau egin orain replika hau latoizkoa dira, baina zarrak txapa. Txapazkoa bai. Ziren. Ados. Txapazkoa ziren. Bai. Bueno, eta zuek ere kalera atera eta esan dugun bezala, surrandio bezala... Bai, astindu. Astindu egiten duzu, bai. Ez da? Bai. Makilarekin. Makilarekin, bai. Hori da zuen lana? Bai, urriz makila dira. Aurreko astean edo aurreko gunean egiten dira basoan. Eta gero, izaten denean, mundu guztiaren atzetik korrikan, astintzen, ikaratzen, eta... Puzoria berez... Bueno, teritako... Haze festa antolatuko zenuketen elkarrekin, ez da? Zurrondiak eta mamutxorrok elkarrekin herria astintzeko. Gu, bai, baina etortzen direnak ezakita inbesteko. Eta nondik dator jotzearen ohitura, hau edo zergatik egiten den badakizue? Ideia berik ere, beti hola ezagutu dugu, herriko zarrenak ere ezakiten nondi datorren, ose, ez da hori, baina, bueno, bai esaten dela, pues, nauterik egin abezela fekunditatea eta usten... usta honak eta edukitzeko jotzen dela horregatik egin bat hori da, esaten dena zait. Javi, beste hainbat herritan ez da, aipatu dugun bezala Durangon esate baterako, ohitura hori garaibatean galdu egin zen eta gero berreskuratu egin da. Zuen kasua? Unanun beti egin izan da, berez gerra zibilekoan frankismoan prohibitu zirenean ere, jende irten egin zen. Osea, ez da inoiz geratu. Pandemian ere ez da geratu, hau jarra izazela, alduen bitartan. Argi dago, pandemiak ez badu geratu ez duela ez geratuko, ze beste dena bintzat. Zuek, makilarekin beraz jo edo astindu egiten duzue, eta mutxuek zer egiten dute? Ba, berdina. Mutxuek ere bai, makila hartzen dute eskuan. Mutxuak ere berdin jo dezakete, egin dezakete, baina berez mutxuaren lana edo da, nola ez duen hotxik ateratzen erritik ibiltzea eta jendean nun ezkutatzen den, eta gero mamoxarroi abixatzea, poste etxetan dauden, nun dauden, gero behin atzatik joateko. Hori da ezberdintasun naukana. Hotxik ez dakizun da bilaen mutua eta berak zelatan ibiltzen da, ose, ikusten zaitu eta gero esaten dugu guri eta guia beraien jendearen atzatik gero. Eta gero amaitu ondoren etxe-zetxe? Bai. Biltzen zarete? Bai, pues, maitzen denean, zazpiak eta laurden inguru, hartzen dugu tekitisa bat biltzen egoten denean, hartzen dugu gurekin, hartzen dugu ardoa eta txampaia, etxetara eramateko, eta herriko etxe guztietan joaten gara eskean. Arai batean ematen zen gehiago jatekoa, orain ja dirua. Eta baduzue jaki berezi bat baita piperro pila, bai. Zer da piperro pila? Postre bat edo izan daiteke, irina, arrautza, anisatua eta horrek egiten dena. Piperrik badu? Ez dakit zergatik da piperro pila izena, baina piperrik ez dauka. Osagaiak esaten hasi zarenean pentsatut piperra, ez du zaio eta parezko da. Piperrik ez du? Ez dauka piperrik. Piperro pilak ez du piperrik. Hori da. Inauteritan bakarrik jaten duzu ez, da? Bai, normalean bai, baletxeren batean bai egiten dutela hori, baina oitura inauteritan egitea da. Gusto inauteria igandean da, larun bat arratsaldean elkartuko dira elkartean, egingo dituzte eta gero igandean eta asteartean emango dira luntxa ematen den elitzatarien. Eta Javi, zuretzat zer esan nahi du oitura honetan parte hartzeak? Gauzun dia.
beti ezagutu dugu, herrikoak izatean, beti txikitatik ezagutu dugu, txikitan alderantziz, estaltzea, korrika egitea eta makillak hartzea, eta orain ba alderantziz. Baina, ematea orain, bai, eta? Hori da. Baina, bueno, den bezala da. Orain azten dutena, gero emango dute herrikoa behintzat. Gaztetxoetan badago jarraipenik? Bai. Bai? Bai. Nik esango nuke gure garaien baino gehi orain. Justo gure garaian egon zen salto handia, pues batzuk herrikoak ez zirena joan ziren, eta ez zuten parte hartu, baina orain bai kanpoan egon arren etortzen dira eta parte hartzen dutela. Mm-hmm. Bueno, ba, beste herri batera ere joango gara. Bai. Beste, olako koarrila honi beste pertsona bat gehituko diogu ikusiko duzu, eh? Azpeitiara joango gara. Azpeitian bada Inauterietan azken hamarkadatan indar handia hartu duen festa bat, txikiteo elegante eguna. Igandean ospatuko da, gurekin da Amaia Aranaga. Apa, Amaia, arratsaldeon. Ongi etorri. Eta ezin zuen bestela izan ze elegante datorren Amaia, ez da? Oso. Amaia, mila esker etortzea arren. Nahi, zuei. Txikiteo elegante eguna nondi dator? Ba, mila batzen da, laro gehi inguru hortan, kuadrilla batek, ba, okurri uzikon, Arrasateko, Maritxu Kajoi, zera, eredutzat hartuta edo, ba, Azpeitira ekartzie olako ba, festa bat. Eta Inauterietan ba, ondo egongo litzekela, eta garai hartan erten zeben, ba, bakoitzek bere ama, oa mama, oa txikien trajiekin, eta bueno, ba, traje dotoriekin normalien jazte zituen trajiekin. Eta ba, udaletxion ustez ba, baimena hoez gauzebela, eta bueno, ba, behaiek kuadrilla bat izan zen bakarriken, eta hola hasi zien. Eta gero, ba, urtero, jende gehiago, ba, ba, gaur arte, bueno, herri osue jazteala. Eta festa joan da indarra hartzen eta hunditzen eta azten, ezta? Orain dara mazun jantzi, hori azuk urtero ateratzen duzuna, Amaia? Bai, gutxi gora bera, bai, bueno, aldatzen jun naiz, baina... oindala, ba, ni lehenengo aldiz jantzi nintzen nio kuadrilla hor badao jarrita oain edade bat, adin bat, mutilek 15 urtekin da neskak 16ekin ustet lehenengo aldiz. Batzuk umetan jazteie, baina, bueno, kuadrillan, dago adin hori jarrita. Eta mani erten nintzen garaien, oindala urte asko, aldatzen junda erropie edo, lehen igual jazte zan gehiago, ba, tipo zizi eta, bueno, hor, bideoen ikusteien bezala, ola, igual soineko, 19. mendeko soineko estiluek gehiago, eta guain junda evoluzionatzen, eta ba, igual gehiago beste irabatea, 20. mendeazerako estiloen jaztea, eta, bueno, nik aurten hau jantziko dut bai. Ja, pixkanaka, hamarkadak aurreratzen zoazte, ezta? Hori da, pixkanaka, hori da, bai. Zuk orain jantzita duzun hortan, zer duzu, zer berezitasun du, edo? Bueno, berezitasune, ez dakit da, pixket, ez da eindakue, edo, bueno, da, leku diferentetan topaditutan gauzak erosita, ba hori, ba, gona beltza da hau, baina kolorez berdinetako gonak jantzi izen die, hau pixke motxa da, batzuk oso luziek emate ditue, gero, bueno, hiledun lepo hau, hemen zeak ama feo bat, normalien arizko zeak Jesus Alkondarak, edo, ba, bordauekin, eta hola izuteie, eta gero buruen normalien ematea, ba, kaskete bat, edo sombrero bat, hori emakumin kasuen. Eta gizonezkoek bat trajiekin juteien normalien. Eta Azpeitin, zuen herrian, sekulako garrantzia dauka egun honek, ez da? Bai, ba, junda, ba, karo, nik bizi osun ezautu izan dut, zen mila bat zen da larta batin jaionitzen, orduan jaionitzen etiken, ezautu izan dut eta beti euki izan du, nik izan da, rekuerduaketan etik bintzat, indarra ondile garrantzia, ondile jendik asko bizi du egun hau. Goiz-goizetiken parrandan bukau arte. Hori da, zer egiten duzu, eh? Goiz-goizetik hasita? Bueno, nik, karo, danok nik pentsatzen diferente biziko deula, baina bueno, ba, goizien eotea kalejiri bandiena, gero ja jendiek eguardi aldea hartetzeu kalea ja dotore jantzita, eta eguardi jen eotea hartzainu dien konparsa. Itxasi Euskal Kulturtaldiek ateatzeu, eta konparsa horrek kalejira iteu zera, herriko parte zarrien, eta gero ja, bueno, poteu eta eotea, kuadrilan bazkaiek eotea, eta bueno, eguardi jenez zokamuturre eotea, eta arratzalde osuen zokamuturre. Bai, nola ez, Azpeitin... Nola ez. Ez dena, bai. Beraz, festa handi bat egiten bai. Duzue denon artean, eta zer da, zuentzat urteko egunik handiena? Bueno,
danborradikin batean ikustet, bi egun hauek, bai, bai, egun potentiek die. Eta ondoko herrietatik ere etorriko da, jendea, ezta? Bai, ba, gero eta jende gehiago etortzea, ondoko herri, bai, askoitiarrak, zestuarrak, zumai, inguruko herrietatiken etortzea jendie, eta gaina jantzi eitea baitare, bai. Zu itxasi taldeko kidea zara? Bai, hori. Zer egiten duzu, eh? Ba, bueno, goiztien, lehen esan dut amestela, eguardien nartzainu din konparsia teatze dugu. Hau da, bueno, Belle Époque garaiko antzerki bat, garai hartan aberatzak eta inudiek eukitze zituen jauntxuek eta inudiek behaien umiek zaitzeko, eta inkluso batzutan bularra eman da dana behaiek eitezen ben. Eta hor dut, pixket hori irudikatzea, garai hartako personajiekin egindako desfile bat. Eta zuk noiztik hartzen duzu parte kale jira honetan? Ba, nik ustet Lartamaseien neuk hartu nula lehenengo aldiz parte. Baina hau has izan baitare Larota batien lehenengo aldiz Azpeitin. Osa, keia 40 urte pasa. Bueno, txikiteo elegante eguna igandean izaten da. Bai. Eta astelenean? Astelenean, bueno, ja betiko disfraz egune izetea. Goizien umien kale jiri egotea. Eta azkenengo urtietan, bueno, lehen izatezan goizien umiena eta gauien helduena. Baina azkenengo urtietan goizeko hori indarra hartzen nahi da, eta ja familiek ertetze be, egun osuen, gurasuek umiekin, eta bueno, egun osun egotea girue herrien danak disfrazauta, eta gero ja bai gauien helduena mantentzea, eta hor ja txapelketi egotea disfrazana, eta gau osue parranda, eta goizien berrez ez okamuturra. Eta zu argazkietan ikusten zaitu zu familia osoarekin ateratzen zara, eh? Bai, elegante egunien, bai, hartzainu dien konparsan, bueno, umieke dantzan ibiltzeie, eta hor dunik aldetan danak engantzatzeitut. Bueno, nire arduratako bat eo da egun hortan personajiek topatzi, eta hori da gehiena kostatzeana. Atzien juteie, bat apaiz jantzita, epaile, sekretario, lora saltzaile, enfermera, mediko, bueno, personaje pilo bat. Eta urtero, ba, horiek bilauin berzeteie, eta hori da zailena bilatzi. Eta hor dut, lehenengo saiatzen naiz, ba, inguruko jendie, ba, familiarrak edo lagunek, eta, bueno, ba, pixket lati ematen ibiltzen naiz. Baina, bueno, beti topatza bat ema da oprest ertetzeko, eta azkenin osatze dut aldi, eta hoxe, ba, bai, ba, horri ikuste zuen bezala zemea labak, eta zenarra, eta danak. Guk badugu lan taldean Azpeitiar bat ez urrustilakoa, baina Azpeitiarra, bera. Desiatzen dago, igandea iristeko. Bai. Zuretzat, zer da igandea, astelena, karnabalak, Azpeitiko karnabalak, zer dira? Bueno, niretzat, nik igandie bizidet gehiago. Astelenine jazte naiz, baina egun berezile jaie da niretzako. Txikitu elegante egune oso berezile. Bueno, balen komentatzen ben bezala ez. Egun alai bat, koloretsue, lagunekin ondo pasatzekue, musika alaiekin. Gure kasuen, ba, normalin jazte, bueno, bestieke bai, baina normalin jazte ez gehan bezala, dotore, mutileke trajiekin, ez, ba, normalin ikustez ditugun bezala, eta, bueno, ba, oso egun politxe da, eta nahi asko guztatzen da. Gaur hemen lau herritako inauterin ordezkariak zarete, ez da? Tolosa, Durango, Unanu, Azpeiti, zuek beste herrietara, joateko biturarik badaukazue, beste inauterietara? Ez, nire kasu meintzat, nagusiki Tolosakoa. Du Tolosarekin nahiko daukazu, ez da? Eta zuek? Ba, gube Durangon, geurie ospatzen. Baina, bueno, hor turne bat ikies antxartu egongo, eh? Bestiena ikasteko, bizitzeko, eta gero antzekotasunak eta ikusteko, eta... Bai. Zu Unanutik ateratzen zara? Igandean eta aste artean ez, hori garbi, baina Tolosan bai egon naizela, adibidez. Kintadekin eta hori astelenetan egon naiz hori, eta gero parrandan ere bai, aparte hori. Baina igandean eta aste artean Unanutik atu intzat. Eta zuk, Amaia? Ni, bueno, urretxura junizen naiz, senarra hangu edalako, zapatuen, ze zapatuen Azpeitien ez da egoten ez, zerre. Eta, bueno, junizen naiz area, baina bestela, hauen adibidez ez nuen ez zautzen. Eta jai egunik hartzen duzu, e? Ni, oen bai, lero txikitan ez, bazkenen Tolosan antolatuta o behintzat ikastolata dena egun horiek erreserbatzeko, baina baina unibertsiaren nahola, pues... Azte burua bakarri berez. Aztelenean eta azte artean jairik ez duzu hartuko? Aztelenean bai. Eta azte artean... Mortxe horte. Negoziatzeko. Sobre la marcha. Zue jai egunik hartuko duzue?
Nira kaslienaz, osa, que jaidekot. Ongi. Ondo. Ongi. Oso ondo. Superrondo. Nandun bai, azte azken goiza, jai hartzeko goitura da. Bai, nik astelena da azte harti jai hartu ditu daitzak. Oso ongi, oso ongi. Gu jai hartuko dugu, Xabi? Ba, hartuko dugu. Bai, mozorroak baduzka, gu. Zuk, asmoni baduzu mozorrotzeko? Bai, ba, duka, da, inez prestatzen mozorro bat, bai. Bai. Zugu esango zertan? Ba, esango, nago duzu esango duz, bai, ipurtargiz. Ikusten? Bai. Polita? Bai, polita da, ez da. Horari gara, orain, arazoa dauzkagu argiarekin. Da, da. Hor argia nola piztu, nola itzali, baina, bueno, beste lagu jarriko diogu. Eta zuk? Ni kanpora noa. Ah. Baina pena ematen ditazko. Kanpora zoaz edo ez duzu esan nahi. Ez, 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 ez. Asko gustatu zait, baina kanpora noa. Bale, bale. Oso ondo. Bueno, ea Amaia Agirrek zer esaten digun, Amaia Agirre zema pertsona ia ezagutu ditugun. Aupa, aupa, Amaia, ikusten lortu dugu azkenean, lortu dugu. Bai, bai, zuen lantaldian zuen jaginduk ematizkizuna nire ematizki ate bestazu, eta benga, eta benga. Nire trapu zertenak atea ditu, da orduan bat trapu jalez jantzi naiz. Egia da, eske mozorrotzeko nahiko motza naiz, eta dantzarako lotxatia, eta enez oso eroso sentitzen olako eta, baina askotan jantzikabe gehatzea, nabarmenago gehatzea izatea, eta zuek hain dotore ikusita, ba, nire animatu inaiz. Eta bukatzeko baze esan, ba, ilusioa egiten didala batzuk eulako bizipozez bizitzeak, eta inbidia eragin ere bai, eta herri txikitan bereziki ba, edarra dela gai orokor bat edo gai zehatz bat hartu eta danak hortaz jaztea, herriari kolorea emateaz gain ba, batasun bat ere eragiten dulako, eta era berean urteetan ohitura bati jarraitzea eta belaunaldiz belaunaldi horren transmisioa egitea ba, era bat aberasgarri irutzen zaitela, beraz ba, gozatu eta eragin irudimenari eta besto ondo txikiak izan. Aupa, Amaia Agirre, eskerrik asko, ze politia den zu horrela ikustea, eskerrik asko, Amaia, gozatu. Horain denok, jara joan morko nuke, behin horrela denok mozorotuta gaudela, ba, ez da ere jarraipen eman morko nioke, ez da? Bai. Eskerrik asko, ondo izan bezarkada bat, Amaia. Eta zu ere, bai, denoi eskerrik asko, hemen izatea batik, Benetan plazer bat izan da zuen festak ezagutzea, ondo pasa. Seguro. Festak, eta ze badago zer gozatua, behi, azumata aukera dauzkago. Bai. Eskerrik asko benetan. Xaba, Tolosara zoazen bendik? Gaur ez. Gaur ez, bada, oso ongi. Bueno, gaur pixkat estudiatu egin behar duzu, ezta? Kasi egin behar duzu, eta orain dik ari mutur batu baituzu hor josteko. Baina etorriko da festa, azte buruan, ez? Ziur bai ez. Oso ongi. Ba, ongi pasa. Mil esker gurekin izatea ben. Eskerrik asko. Eta ez gara gubak arri mozorrotu, tirapuere mozorrotu da, eh? Egia. Eta erakutsi nahi duen edo ez? Tirapuere hor dago mozorrotu da, bere ala erakutsiko dizu egu tirapu nola guen mozorrotu da. Orain, aurretik, guazen iragarki eta lasai berehala bi batzuekin jarraituko dugu berehala iragarkiak eta segitu. Arratsaldeon guztioi, bi batzuek Euskal Telebistan Inauteriak menditik kalera jeitsi dira eta ze ondo pasatzen ari garen ostegun gizen honetan. Oso ongi eta Tolosara goaz bertan dugulako Izaskun Moiano, Izaskun arratsaldeon, segira Tolosa. Entzule guztiok, ba, hau da giroa erakusten dizueguna dantzarien atzetik ari gara, eta ni bitartean telefonoz gure zuzendariarekin hitz egiten ez dugulako ez errentzuten. Eta esan dugu festa lehertu da Tolosako Inauterietan, gaur eguerdiko hamabietan, kabialai elkarteko kideak izan dira horren arduradun, eta kolorez jantzi dira, herriko kaleak ikusten duzuen bezala, guk ere, ba, gure txilaba soinean dugu, eta ondoan ditugu herriko nola esango dugu, mandamasak zarete gaur, Itxaso eta Patxi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, arratsaldeon. Aizu, hau festa giroa dara mazuena. Hombre, gaur tokatzea, eh? Hombre, baiet. Urte guztiak gaurko egun honetan, ostegun gizenean pentsatzen pasatu duzue. Bueno, urte guztia igual ez, baino gehiena bai. Bueno, bazkaldu duzue, eta orain gaurko eguna nola ospatzea gustatzen zaizue. Ba, jai giroan, bai. Txarangan atzetikan aurretiken, dantzan, saltoka eta mundu goztia bezala. Bai, zuek ere gaur festa egiteko aukera daukazu ez, gaur herriko alkatea eta, bueno, ba, alkate ordea zaretela esango dugu. Bai, baina, bueno, hain zen, baina guero bai festan, hombra baiet. Bai, iazko leku berean gaude, ia, badirudi ez dela denbora pasa.
kontaigu zue, pandemia osteko bi urteren ostean, aurten berriz ere itzuli dira, itzuri behar ziren inauteri ezagunak Tolosakoak, iaia Brasil eta Venezia bezain ezagunak. Bueno, aurtengoa ja dira gogo guztikin hartu ditugula. Aurreneko aiazkoa presaka eta korrika, baina oso ondo ateatzen, baina aurten ja jende guztia zegoen gogoz normaltasun osotoz batzeko. Jendea bai eta eguzkiare bai, ze hau beroa egiten duena, aizue niri utzi didazue, ni utzi nauzue ahobete hortz gaur eguerdian ikusi dugun antzerkiarekin. Bueno... Ezaten egozara itxaso, ez dela entzaiatu behar duz, entzaiatu duzuen bezala atera. Egia da. Egia etzen aurten ez genoken entzaiauta eta atera da, atera bartzun ez dela, tal kual. Bai, pozik zaude emaitzarekin batxi alkate bezala nola ikusi duzu zure elkartea? Nire elkartea oso ondo, oso ondo. Eta gainera gaurko eguna guztako izaten da, oberen dena. Sentitzen zara gaurko egunez alkate izadearekin? Hasieran oso urduri, hortik aurrea ja etzerren. Ja, ospaten eta gutzako hau festa da. Eta ondo pasatzea da gure asmoa. Jarriko eta eskerrik asko, gurekin izatearen hemen agurtuko zaituztegu, zuekin garraitu genezake berrez parrandan, bai. Hala. Bueno, ba, Maialen Xabier eta ikusentzule guztiok ezaituzten entzuten, baina ziur hor zaudetela, eta gero berriro egingo dugu zuekin bat. Itazkun Moiano, eskerrik asko, ze giroa ekarri diguzu, ne? Tolosako kaleetatik hemen barruraino, telebistaraino ekarri diguzu, eta mandamasak, bai? Ze gustora, Patxita Itxaso, alkateak, bueno, denako ze gustora, eta guere gustora, beste mandamas bat etorri zeigulako. Agus Barandiaran, arratsaldeon! Kale gira egitera zatoz! Inauteria dira eta ze, alan dana posi gaude! Festa, agus! Festa! Bai, eta gainera gure gonbidatuak ez dira mozorratuta etorri, ez ez, beraiek dira, azken urtetako kirol ikuskizunik arrakastatsuena izaten ari da High Alive Winter Series, guk bertako bi izar gonbidatu ditugu, bata esataria eta bestea puntista. Biba Ane Muruamendiaraz eta biba Iñaki Osa Goikoetxea. Goiko! Apa, apa, arratsaldeon, bikote! Zaldu batura! Epa, ongi etorri, Apa, zamodos, muchoin! Bueno, bueno! Apa, champion! No! Aizue, High Alive Winter Series ekitaldi arrakastatxuena bezala, ez da, ipatu du Maialenek, eta ez gara esageratzen ari, ez da, ze audientzia datuak eta entzuten ditugun kontuak, benetan audientzia honak ematen nahi zarete, ez da, Iñaki? Nik hori entzun dut, ez de kontrolatzen nola digo bat audientzi gai hori, baina bai egizan ikusten da bai frontoietan eta bai norberan perfiletako zare sozialetan, ba, jende pila bat aidala erantzuten, da nipentza dut telebizan jende asko aiko dala erantzuten. Ane, finalerako sarrerak orain dela bi hiru astetik edo denak salduta daude? 10 minutuan saltu ziren. Benetan? Eromena izan zen 10 minutuan. Bueno, pila bat gelditu zen zain, bai. Eta jende pila batek idazten digu, eta ez daukagu sarrerari, frontoi handiago bat eskatu beharko dugu. Entxufean nahi dut, zurekin ia batzen duten. Espero zenuten berpizkundea, usu hau, indarra hau. Lehenengo edizioan ikusten zen, ez da, bazetorela olatu bat eta beldur pixka bat bagen neukan, bigarrenean olatu horri eutxiko algenion, eta olatuare handiago eginda. Bai, eh? Iñaki, zu puntista egisa, zuk espero zenuen hau? Nik ez nuen espero, ez. Aurreko urtean komentatu zen urtean txapelketa jokatu bergenula eta estian ziar jokatu bertzala, komentaren, ba, jende gutxi jongo dala frontoita. Eta astia junda asti etorri, guztien genuen astero jende gehiago zehola, telebiztan zuk esan duzuna audientziak eta altu horziala, eta guretza pasada bat izan da. Eta ze somatzen duzuzuk frontoietan, giroan adibidez, publikoan ze somatzen duzu, energia hori jasotzen duzu, Ba, edu dik, abez, frontoira jatu eta jarlekurian lekuik ez eukitzia, ba, eskenean jende pila bat zuri animatzen, eskandalua, ambiente hona, nik uste, oso politxa dela kantxa barruen da honen zain, motibatzeko. Ba, High Alive Winter Series Euskal Telebistako apustua izan da inolako zalantzari gabe, eta gu, kirol zuzendariarekin ere, tartetxo batean, itzegin behar dugu, Joseba Urkiola, arratsaldeon! Arratsaldeon, bai. Apustua ondo atera dela esan genezak, Joseba? Osondo, osondo, poz-pozik gaude, eta guantxe bai Aneri eta bai Iñakiri entzuten, ba, bueno, hainbat oroitzapen etortzen dira gogora, eta benetan pozik, gaur luxuzko gonbidatuak dauzkazute, eta benetan iganderako urduri gaude, Iñakik ezin izango du, final hori jokatu, baina bai audientziak eta datuak eta historikoak ikuskatzen aritu gara,
eta aurreko asteleneko emanaldia, zestapuntaren historian ikusiriko emanaldirik handienetakoa izan da, eta pelotari batek inoiz frontoian eman duen erakustaldirik handienetako ere bai, 25 tanto egin zituen Iñaki Osa Goikoetxeak, eta hor goian daraman kapela horren leloa hegalak dauzkala esaten da, eta benetan hegan jarduntzuen batetik bestera, finalera ba, bueno, talde lana da, binaka eta askotan batek ezin egin birena, baina bueno, erakustaldi historiko egin zuen aurreko astelenean, eta benetan esaten dizuet frontoiaren munduko ba, bueno, protagonistarik handienetako bat gaur platoan daukazuela, eta Winter Seriesekin zer esan, ja izotza urtu zaigu, eta hor egon ginen izketan, Maialen eta Xavier, justo bigarren ekitaldia hasi aurretik, ba, ondorioa hauxe da, Gernikan ia 25.000 ikusle pasatu direla, 16 astelenetan, eta igandean finala 10 minutuan sarrerak salduta, eta igande gizena Tolosan karrozak eta bestelakoak izango dira, baina ja evento zinez importantea suertatu da euskal kulturarentzat, eta bueno, pozarren gaude guk horrelako gauza bat egiteagatik, eta pozarren pelotariak, ja apur bat triste zeuden pelotari horiek ere, pozarren ikusteagatik, eta Iñaki bezalako figuretaz, belaunaldi gazteak ere, oroitzeagatik datu bat dago, eta oraintxe moztuko dut erantzuna, datu bat dago, atzo High Alley Blues pelikula eman zen, Piztu Telebistaren ostean, ia 4 puntu eman zituen, Iñaki, Diego Beaskoetxea, Imanol López iren protagonistak, oraingo pelotari asko ez zeuden, pelikula hau 2015-2016 egin zen, eta atzo izan zen telebistan, ikustaldarik haundiena izan zuena, 4 puntu eman ez ere, eta ez dakit, Jai eta Alai itzoiek benetan modan daude, olatuaren apar horretan daude, eta benetan ikuste hausnarketa txiki bat eginez, benetan disfrutatzeko momentu historiko batean gaudela esan genezake. Joseba, zeuk esan duzu, Iñaki pilotari haundi bat dela, bera hemen izatea zer da, Messi platoan izatea bezala? Zestapuntaren munduan, bai, eta kostiente izan behar gara, erloju hori, areazko erloju horri, area amaitzen aizaiola, eta benetan ikusentzule guztiei, Gernikakoak negukoak behintzat egin ditu, iparraldean ikuskatzeko parada izango dugu, World Tourrean ere bai, eta benetan pilotalekuetara juteko, historia bizia delako, eta bizirik dagoena historia egiten, ze 25 partida batean oso gutxiren esku dago, eta astelenean horixe, zertzela da hori utzi zigun. Eta finalerako zer aurre ikusten duzu? Pronostikorik egingo zenuke? Bueno, finalean batetik ja High Alleyk irabazi duela esango genuke, ze hau beste kirolekin ez dena gertatzen, alegia finala saltzen dira sarrerak jakin gabe finala nork jokatuko duen. Horrek esan nahi du eventua ikuskizuna kirola bera dela finala jokatu aurretik irabazten duena. Eta gero, Gernikarrentzat goiz parte berezi izango da, 4-3 bertakoak izango direlako, Diego Beaskoetxea, Iñakirekin batera, hortxe mokoka urte askoan bai Amerikako estatu batuetan, eta bai hemen Euskal Herrian ibili denaren azken partide izango da, eta gainera bere lengusuaren aurka jokatuko du Gernikarra dela. Eta zirkulo aisteko, Iñaki Zumaiarra, Zumaiako eskolak bi izarra hundi utzi baditu, bestia Imanol López da, eta Imanol López ez ere gozatzeko aukera izango dugu. Beraz, perspektiba askotatik ikus daitekeen finala, baina irabazle nagusia, inorren aurretik High Alleya bera da, eta horrekin pozten gara, pentsatzen dut bai Iñaki, bai Ane, eta baita Neroniene, eta baita komunidade haundi hori ere. Pronostikoa hortxe geratu da, ea bazterren baten duen partida horrek. Joseba Urkiola, ETB-ko kirol zuzendaria, eskerrik asko benetan gurean izateagatik. Bezarka haundi bat eta ondo joan da dila, ondo amaitu edila, eh? Ondo izan. Aizu, Ane, zuretzate kirol kazetari bezala, High Alley hain gertutik bizitzea zer izan da? Hore bat, luxu bat. Hasiera manuen nola baiteko bildur pixka bat, ezta? Lehenengo edizioa etxeti jarraitu nuen, espektatiba askorekin, eta gero erantzukiztun hori beteko tenuenez, eta pila bat gozatu dut, ikaragarri gozatu dut. Partida bikainak eman dizkigute, pilotariak handagoen giroa, euren artekoa familia handi bat bezala da, ez? Bai, hori da. Eta sekulako izan da. Eta, Ane, bete baino edo superatzen. Edo telebizan ikusi ez dana?
anekdotaren bat. Anekdotaren bat, telebiztan igual ikusi ez dana kamarak bota ez dutena, zuko ikusu. Anekdotaren bat. Zosa, kontatzeko. Gauza batzu baditu, ezagit konta daitezke. Baten bat. Ba, anekdotak asko daude, eta nik esango nuke, anekdota politu bat bai, eta telebiztan ikusi genuen, gainera, hamar urteko mutiko bat nola hasi zen zestan, Winter Seriesa ikustera joan zelako ia. Eta urten aitari esan zen, aita nik hau nahi dut. Eta aitak zesta eskolara eraman zuen, eta ez dakit, aurten lau bost bider etorri da. Ba, pentsa, arrobi egiten, orduan. Elburu bat egiten, ez da? Eta konta ezin daitezkena, ba, kamera bat edo beste erori. Bera ez da guenean, bera ez da kontatuko ditu. Hori da. Baina, Iñaki, elburu nagusienetako bat hori da, ez da? Gaztetxoak zestan aritzea, gustatzea, zabaltzea. Dudiga, be, nik uste hori dala, ez? Guaino, oinarri hori indartzia, eta hemen digan urte batzuta, ba, pelutai asko zegei eukitzia eta bariedade handiago izatea. Zu kanpoan ere partidazko jokatutakoa zara, zu nola sentitzen zara hemengo frontoietan kantxara ateratzen zarenean, bine Euskal Herrian? Gustora, pozik, bertako jendia ezagun asko eukitzitut gaina armaietan, eta niretzat jende guzti horren aurrean jokatzia, ba, hori bada ez, urte asko inditut kanpoan, partida pila bat jokatzen, eta penaz, ba, behaiek ezin izan dute disfrutatu igual nire urte ikonenak, baina urte hauetan, azkenen urte hauek, ba, eskoa idea disfrutatzen nire jokoekin. Zesta punta bere momenturik gozoenean dago Jaialai Winter Series-eri eskerrak? Bai, dudik gabe. Dudik gabe, bai. Nik usten dute inorketzula espero ez, guain dala urte bete estatu batutako azken frontoi eitzizan, eta danak nahiko burumak urgo den. Eta aldak eta horman zitzako nian, ba, danok esaten, bueno, haber zemuzatatzen dan, baina zemuzatatzen baino gehi izan da ez, ikusi da, ba, jendiak osondo erantzen dula, eta guretzako ere motivazioa dala. Eta zeintzu dira aldak eta honen sekretuak zure ustez? Ba, ez dakit hori, handi kontrolatuko gehi, nik usten de, ba, bai, telebistak ez nola montatzen dan evento bera ez da, ez, frontoira junta ez da, zerbait azpermena bakarri partidua ez, bai musika, jendiak jokuan sartzen da, eta nik uste dana bat izango dela. Hane, zein dira sekretuak? Nik uste dut frontoira joatea aztelen doro jai bat dela, festara joatea dela, ez dela partida bakarri, guk esaten dugu aztelenetako kutsua aztelenari aldatu egiten diola, partida izateak. Zeren oso ondo pasatzen dugu, bai. Frontoira sartu humore hona dago, elkarren artean talde lan bada, pilotariak ere beti daude humore honez, beti eskuzabalik hartzen zaituzte, bertako giroa, jendeak badaki ondo pasatzera doala, ez da, eta hori gartzen da. Bueno, asteburu honetan finala, ikusiko dugu finala jokatuko da, baina hirugarren eta laugarren postuak erabakita daude, ikusi. Eman di horre. Yeah, yeah! Eutxi olaran. Aide! Goiko! Uah! Zino! Jaitxi. Tira, tira, tira! Hormabikoa. Kampora joan zaio! Ala? Kampoan izan da bai. Tanto ederra jokatuta berriz ere. Bost eta iru garaipena irugarren jokoan. Olaran eta Baskeren zat. Osta, baina kampoan izan dela adierazi dute epaiek. Txaloak lau pilotan. Bueno, Iñaki, ikusi dugu azken tanto hortan osta, baina kampora joan zitzaizun, horregon zen gakoa. Ba, eni guztet, ba, peloteguan ibili ginala azkenengo tanto hortan, da ikusten duen, ba, atzien ez dela hueko ikan, esan, bueno, arriskatuko eta aurrian haber bera dintzaten eretza jutean, gabe guztien oso ondo ibili nintzen errematatzen, eta azkenen gortan, ba, pixkagatik kanpora. Kanpora. Bai. Bueno, denak ezin dira ongi egin, ez da? Dudi, ba. Nik uste eta gaba oso nahi eukin dula, eta nahiz eta emaitza lortu ez, nik uste nire jokua ondo egin dula, partiduan zihar, da oso pozkan. Josebak ere gogoratzi digu, 25 tantu egintzen dituen partida horretan, momentu gozoan zaude? Ondo, disfrutatzen ez, nik usten dut beste etapa baten hau lagoan, gehiago disfrutatzetela kantxa barruan, lehen baino ez, lehen osan kantxa datea, irabazi, urrengo txapelketa, demo guztien monotomia baten egin zartuta ez, eta guain kantxa sartzen izan bakoitzen,
disfrutatzea juten naiz, presio gabe eta gauzako beto aitzi zirate. Estatu batuetan eta presio gehiago edukitzen zenuen, igual, jokatzeko orduan eta... Bai, porque azkenian etzan hemen bezala amabost tantoko partidak, ez? Antzian partido motxa zazpi tantota, bakarrikan kale iten bat zenuen, etzen dukala aukera jokatu, zera guantarik, ez? Hori da, orduan tanto bakoitza oso importantia zen, eta egon bertzen duen pentsatzen, atzelariakin, aurrelaria, juezak, handekin, da zuekin, ebai ez, azkenean tanto bat iteko, eta orduan, gaur egun, kantxasartzen daiz, nire joko itet, eta zaitzen daiz, bigotie laguntzen. Hanezu nola bizitzen zenuen, asteleneko partida hori? Ba, emozio handiz, ez da? Eta berak, kantxabarroan gozatzen ikusten genuen, eta horrelako jokalaria handiek badukate doai bat, eta da, momentu zaienetan, unerik zaienetan, askok bera egingo luketen unetan gora egiten dutela, eta arek gehiago gozarazten digutela, ez da? Eta uste dute aurrekoan astelenean bizi izan genuena, hori, zora garra izan zela, nahiz eta 25 tanto egin ondoren, ba, ezin izan zuten hirugarren postu hori lortu. Bueno, itzegin ezagun finalaz, Xabi Barandika eta Unai Lekerika etxeko bikotea iritsi dira finalera. Nola ikusten dituzu, bikote hori? Bikote gaztea da, indartxu datoz, gogo handiz, eta gainera publikoa zalegoa egongo da, ez dakit, bihotza erdibituta asko, ez da? Baina zale asko dituzte, asko dituzte. Eta gaztetasun horrek ausardia puntu bat ere ematen die. Bueno, inakizuk ausardia hori bizi izan zenuen, ze puntutan ikusten dituzu finalerako? Lek eta Xabi. Bueno, nik usten de gogotzu daudela, ez? Unaiek Gernikan pare bat txapelketa irabazita dauzka, Xabi guan momentuz ez du txapelketek irabazi Gernikan, orduan nik uste Xabi presio puntu bat egiko duela igandian, baina biak oso momentu honean daude, eta nik usten dut gerra mateko aukera dukatela. Zuk finala bertan ikusiko duzu, ala etxetik ikusiko duzu? Bertan. Eta berezia izango da zuretzat hori horrela zuzenean ikustea, ez da? Bai, diferente ez, nik usten dut oituta beste urtetan, beti da finaletan edo bertan izaten, da zuzua zure joko eitea, eta aztitza ez, jendeakin. Orduan igandian jun, da jende askoango da, gauza ezberdin asko bizitzeko aukera izangoet, eta nik usten dut ondo pasakoetela. Hane, etxeko bikotea da, esan genezak, publikoa beraien alde izango dute? Ez dakit, behaskoetxearen azken partida izango da, horrek ere eragin handia izango du, Gernikan bada nor, ez da, figura handi bada, Lopezek ere esperientzia asko du, jende asko ekartzen du, publikoan ikuste dute erdibituta egongo dela, ez da? Baina, bueno, txapela etxean geldituko da. Hori bai, hori guztiek, badakite. Txapela etxean geldituko da. Esan dugu, beste bikotean Gernikarra badela, behasko etxea, gainera bere azken partida izango da. Bere ibilbidea borobiltzeko aukera hona du txapela irabazita. Dudik gabe, ez? Nik uste, beretzat hori txapen oso harri izango zala, ez? Txapelketa bau irabazi, txapelketa importantiena irabazita retiratzia, nik uste beretzat izango dela egun oso berezia. Horri izango du Imanol López, aldamenean, nola ikusten duzu, zer emango dio Imanolek behaskoetxeari? Nik ikusten dut dana, ez, Imanol azkenian atzelari oso segurua da, eta beti eukidu puntu bat bere alde aurrelariai jokatzen duna, baina pixka gehiago iten diola jokatzia, ez, asko motibatzen du, asko laguntzen du, eta ez dio presio izaten, ez, Imanolekin jokatzia azkenian presio puntu bat izaten da, baina Imanole asko laguntzen dio aurrelariai, da nik uste dut asingo dula dio. Bueno, eta orain bustitzeko momentua iritsi da, Iñaki. Bi bikote ditugu, Gernikarrak gazteak, Barandika eta Lekerika, eta beste bikotea Gernikarra eta Zumaiarra, López eta behaskoetxea. Nork irabaziko du? Zumaiarra. Zumaiarra irabaziko du? Ara. Zer diozu? Bihotzagatik diozu edo? Ez, nik ustean da, beha daukan esperientziakin, eta egun horietan nola gustatzeko negotia, eta bere jarrera kantxabarroan egun hortan nik ustean da, behak desk. Takatuko duela bastante eta nik uste irabaziko duela. Bueno, argi dauka. Eta Anek argi aldauka? Nik ez dago taina argi. Nik nahi dudana da, bakoitzak set bat irabazi dezala eta hirugarrenean denok begira egon gaitezela eta onnak irabaz dezala. Bueno, gogoratuko dugu non izango den finala, ze hor dutan, Ane, non egon behar dugu, telebizat jarraitu nahi badugu. Igandean, eguerdian, igandeko amabietan, eguerdiko amabietan, Gernikako jaialagin izango da, eta ETV baten zuzenean ikusi ahal izango gu, eta baita ETV puntu eusen ere. Ona. Oso ongi, bai. Aukera bolita, eta zuk ez duzu esan, zure uste zer gertu, norki irabaziko du? Nahi inkas.
Zer egingo dizu, goiko bezala? Bai, nik... Ez da bihotzagatik, ez da? Nik goikorik kasu egingo dio. Oso ondo, ederki. Bueno, ba, orain egingo dugu kale gira bat. Agus barandiaran. Oso ondo dizu. Egon horkira bazten duen kale gira horretan. Ba, betxu, kale gira egiteko Madrilen ere badago, ez? Jai, alai eta izeneko frontoian, ez? Eta utzita dagoen eta lako kontuak, ez? Ba, Madrilen hasiko dugu gaurko kale gira. Eh? Zer, betxu, lenguan Madrilera joan nintzen rastrotik ibiltzen eiz askotan eta bakixuan igandero rastro egiten dela eta amaikatxu altxor egoten direla. Eta ze aurkituko eta hausia aurkitu neban. Hausia diskoa da, eta benetazko diskoa da, vinilo txikia, behitxu barruan dauka viniloa, bai, ikusten da, ez? Bai. Eta deitzen da alboka. Bailables baskos. Ea, hor ikusten dan, hortxe... Benetan? Horiok eta, bai. Eta 1900 dairurok eta laugarren urtean kaleratutako diskoa da, Bilbon kaleratu zan, daiz eta nik Madrien aurkitu dudan, eta bitxu ze esaten duen. Integrante las obras contenidas da Mariano Barnechea como albokalari eta Raimunda Zuluaga como panderojole, integrantes del grupo vasco Andramari de Galdakao. Beitxu, garai hartan ere nola baseuden albokalariak, panderojoleak eta nik Raimunda adibidez ez nuen ezagutzen, beti Bizkaien hitz egiten dugu Maurizia, ba beste batzuk ere baseuden. Eta Franco garai hartan esan bat ere erreza horrelako diskoak eta kaleratzea. Eta hauek Andramari dantza taldearen parteide ziren. 1945 urtean sortutako dantza taldea. Orduan ni kale gira Madrilen abiatu nuen eta esan nuen ni joan behar naiz Andramari dantza taldea Galdakaora ezagutzera. Beraz, gaurko kale gira Galdakotik. Bibazuek! Opa Galdakao! Bueno, Galdakao nein dugu itzordua, eta ona etorri eskero kale jiraikera nina inuen jakin Andramari dantza taldea nolakoa dan. Noiz hasi izan Andramari dantza taldea? Bueno, ba, Andramari dantza taldea hasi izan 45. urtean. Eta dantza taldea hasi zenetik gaur egunera arte, nola aldatu da? Bueno, nik uste dute bere garaien hasi zirela, bueno, gazte kuadria bat hor gogoa egoan, ez? Euskal kultura eta folkloraren inguruan ikasteko. Eta horra hasi ziren ikasten, eta hain nik esango neuke dantza apur bet estenatoki satu egindala, ez? Eta apur bet representazio, Euskal Herriko dantzen representazio orokorrago bat egiten dugule bentsa taldean. Beraz, esaten duzunez, hasiera haiek zailak izango ziren, ez? Frankismo garaian, diktaduran eta... Azkenean Euskal Dantzak eta apurbete moztute edo kate motzagaz lotute ibilten ziren, batzuten eta askotan debekatute, bai akorduen dekote debako Euskal Jaietan eta debekuak eta egon zirela, eta gu joan izen ginen bertara, ba, representazio moduko bat egiten, eta bai ba, laguntza, diru laguntzak edo dozein laguntza topetako, ba, zailtasunak akute horien. Eta hor egon izen direz, ba, euskal kulturarekiko afine direzan pertsonak, ba, hortxe dekogune Pontxi Zabalan etxe honetan, ba, euren lokalak edo ensaio lekuek izten, non instituzioa bere garaien ez aurien horretarako laguntza. Bizek klandestino dozen horrek, ez? Garei bai, hartan. Hori da. Eta gaur egun Andramariren bete behar nagusia do zein da? Bueno, gu apur bet tradizio horretan mantentzea edo horretan egiten dugu inderra apur bet. Bai. Ikusten dagoelako dantza ez dela bakarri pauso batzuk ikastea, baizik eta horren atzean dagoen esanaia edo simbologia. Eta zuretzako zer da herriko dantza taldean aritzea, dantzan egitea, hori zer da zuretzako? Esan digun ohore bat, azkenean olako talde esan digun entzuketsu egaz edo, bueno, dantza egitea eta kultura berorretan mantentzea. Eta ba, txikietatik bebai apur bet transmisio hori lantzea herrien, azkenean argi dago kultura ba, transmisioa dela. Eta ni etorri nahi zona baita ere jakiteko pixkat Arratiko Jotaren inguruan. Berez Arratiko Jota, ba, ez dakit urtea, baina 70. hamarkadan edo hasi ziren batzen, bai. Arrati baiaran gehien bat. Eta esan alda, dekon berezitasune dela, apurren lurretik dantza egiten dela. Gaur egungo txapelketetan ikusten dugu zenak telebistan. Hankak eta horren beste apurret, gorantza, altza barek ez, gorantza, bai. Gorantza doaz dantzariek eta bai. Hemen horretan lurrari pegeta geratzen da. Eta horrek esan gure dau, emakumeen dantza badala. Lurrari pegeute doa, emankorra dala.
Ikusten duzue, Andramari dantza taldea Galdakautik eta gure tradizioak zaintzen 1945. urtetik ona. Eta bideoan aipatzen du nola arratian badaukate dantza egiteko era berezi bat. Jotea dantzatzeko era berezi bat. Arratiko jotea deitzen diote, pausua desberdina dira eta beraiek Andramarikoak primeran dakite egiten. Beraz, guazen berriz ere Galdakaura, ea arratiko jota nola egiten duten. Aurrera! Hop, Andramari, olio, que ta! Beraz, badakizue, Galdakao inguruan badagola Andramari dantza taldea gure ohituren zaindari dela bera eta kristolako merituakin. Ze diktaduran ere, beraiek sortu eta bizi ziren eta gure dantzak mantentzen zituzten bizirik. Garai hartan ez zuen horren beste dantza talde, ez legalki nola baita egina behintzaz, eta beraiek 1945. urtetik aurrera. Eskerrik asko zuen ateak eta historioak kontatzaren. Haupa Galdakao. Boa, zein bidea, eh? Oso polita, eh? Zelan dantzatzen duten, eh? Oso polita, bai. Oso polita. Guk ere ikasiko dugu. Bai. Arratikua. Guk ere lortuko dugu, Maialen, egun ematen horrela dantzatuko dugu. Zema gauzik dugu egiteko. Ni jo behar bada joko dut, eh? Bai, bai. Dantza egin, eh? Bai. Urrengo ekarriko de platora, trikit isa eta zu dantzatu. Egingo dugu hori, eh? Hori ere, bai. Hori ere, bai. Hane, zu izan zara puntistekin, finalistekin ere, bai. Nor ikusi duzu urduriago? Urduriago, nik uste eta gazteak urduri xeago ikusi ditut. Bai, gazteak urdurixeago ikusi ditut. Azken finean, Beaskoetxeak eta Lopezek badute nolabaiteko esperientzia bat, horrek lasaitasuna ematen die, horrelako final handietan. Gazteak urdurixeago, Barandika eta Lekerika, baina gogotsu eta ilusio handiz. Batez ere ilusio handiz, Laurak. Inaki, zuk finalazko ikusi dituzu, jokatu ere, bai? Gomendioren bat emango zenieke, ala ez dute behar. Bueno, konbendioa baino gehien nik esango nien disfrutatzeko eguna, ez? Nik uste egun oso berezia dela, ez dela partida bakarrik, ez? Frontoira jatu, hainbeste jende ikusi, presentazioa, momentu guzti hori bizitzia, eta gero partida disfrutatzia eta onenak irabazi dezala. Ba, Anek puntista guztiak elkarrizketatu ditu, eta finalistak ere bai, ea zer dioten. Lehenik eta behin bikote zorionak egindako partidagatik. Manol, nagusi izan zarete. Bueno, nik usten dut gaur elkarlana landu degula, oso ondo jolastu du Diegok, izugarrizko partidoa egin du, badakit beretzako semifinalak zaila direla, baina gaur merezitako garaipena du. Diego, gaur bai, gaur lortu duzue, elkar oso ondo ulertu duzue, atzean Imanolek agindu eta aurrean zuk amaitu. Bai, gaur Imanole, oindala bosei urteko Imanole izen da, ez da? Bera nagusi kantxa guztixen, partidu izi zeberak irazi du bakarrik. Bueno, partida guztian zehar ikaragarri jokatu duzu, baina azken setean ez dago gehiago eskatzerik. Bai, hori da, hiruarren setien jakingu danamon biergula, finalean nahi izango heldu, da horre itzi bostantueke ahalik eta hobien jokatzen aldegin du gara. Finalean, Beaskoetxea eta Lopez izango dituzue aurkari, Xabi, hiru Gernikar. Bai, Winter Series da Gerniken, bai, hiru Gernikar gauz. Finalien, nik uste dut espeziala izango dela. 2000 lagun zutik jarri dituzue, ilusioa pizten duzue eta kirola handi egin duzue. Zorionak. Bai, eskerrik asko zeberi.
Bueno, bueno, garbi dago elkarrezketak partiduak amaituta segituan egiten dituzula, ez da? Geniala. Hortxe, arnazari buelta ematen ari diren momentuan, ez? Hori da, bai, bai, bai. Bueno, jarraituko dugu berriketan, lehenik eta behin ala ere, goazen berriz ere Tolosara tarte txiki bat hartuko dugu. Ostegun gizen eguna delako, eguen zuri eguna delako gaur, eta Izasku Moiano bertan delako, Izasku arratsaldeon. Arratsaldeon, Maialen Xabier eta ikusentzule guztiok, kuadrillan harrapatu gaituzue, jubilatuen etxean gaude hemen ere bazkariak egin direlako, eta adibidez, bi lagun aurkitu ditut hemen Andoni, ez da? Andoni, bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu? Osondo, momentuz osondo. Bai, lasai lasai doa. Bai, lasai digoa, kriston egualdi eta zaigu, txupina zone ongea, txarangan atzetik ongea, oain lasai lasai bazkaltzen bi, oain datazte lagunak, asik atope. Baina las. Bai, beraz, leku utziko diet eta aurrera gaio gana. Gutxika, gutxika. Arratsaldeon guztioi, zer moduz, ondo? Bai. Gusten duzue, Maialen Xabier eta Ane eta hor zaudeten guztiok hau beteta dago. Hemen ere beste lagun batzuk egin ditut. Neskak, Zifarrusti, arratsaldeon. Hola, berdin. Zer moduz? Ondo, ondo. Bueno, eta zuen txila ban ondago ba? Ba, plantxatzeko ze onda. Ez du jantzi. Baina, zuek... Jantzi deu, klaro, guk azten gea, igande goizen dianak egin. Bale, eta igandean nola mozorrotuko zarete zuek, konta iguzue. Ba, aurrena pijamakin. Ah, klaro. Eta gero de Blanca Nieves. Edurne zuri eta zazpi ipotxak izango zarete. Bai, bai, oi, bai, bai. Zu izango zara Edurne zuri. Bai. Eta zu ipotxa. Kapitan de... Kapitan. Bueno, utziko zaituzet zuen mozorroa pentsaten eta guazen beste kuadriaren batekin hitz egitera gutxika, gutxika. Zemen ere koloretsu, koloretsu etorri dira gure lagunak. Hola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu? Earki, oso bai. Guztua. Bai. Beste bain ere eman gaude elkarrekin. Bai, iaz izan ginean. Datorren urtean, ja bazkaltzera gonbidatuko nauzu edo zer? Goizetik etorri nahi bazu, txupinazotik hasita, gugatik primeran, eh? Zendariari baimen askatuko diozur bai, esango diela. Bueno, neskak, gaur txiulabarekin eta nola ospatuko duzu eguna, konta eguzuen? Ba, hoi esan dakoa, siga txupinazon, gero zezenan jetxiera, eta gero ja, ba, tabernak, txarangak, eta iraute deno arte. Ondo. Eta igandean eta astelenean zuen mozorroak zeintzuk izango dira, kontatu aldira, zagian sekretua dira. Aterako gea prozesioa, baina pixkat inauterita ekarrita, hoi izangoa iganden, gero astelenen neomak musika taldeataz, eta gero ja aste hartitan bakoitzak alduna edo daukana. O... Nork pentsatzen ditu, ideia hori nork izaten ditu kuadria? Sevilla junginan oporreta lagunak, ordu noi errixa, eta neomakeko azakit nola sortu zen. Egia esan. Kuadrian irudimen handia daukazue, kontaiguzue. Irudimena, bueno, ez, baino urtetik urtea goaz ideak gordetzen eta orduan ba momentuan arabera bai improvisatzen. Eta karrozaren bat edo zerbait egin duzue? Ez, ja hiru bat urte o bueno, pandemia aurretik ustet izan zala azkenengo urtea karrozan atera ginana eta ordu arte bai pasa genitula urte batzuk, ba lau bat kuadria hola elkartze ginala eta karrozateatze genula, baino orain ja Oan ja ez. Bauk hau, trasto batzuk, baina karroza karroza ez. Bueno, baina ziurro sondo pasatuko duzuela. Eskerrik asko, Olat. Zuei, eskerrik asko. Disfrutatu, jarraitu disfrutatzen, sekulako giroa egiten duela. Eta Maialen Xabier, ba, ongi ikusten baldin baduzue, nik kolore hauen artean murgilduko naiz. Eta agurtu egingo zaituztet, ze neskako barria bat ere hemen badaukat, nire zain aizue bukatuko dugu konexioa. Ia, eser nahiteke hemen zuekin, lasai, lasai? Bai, bai. Zorionak, hau zuerte betetzea da. Bueno, Maialen Xabier, eta ikusentzule guztiok, emetik agurtuko zaituztez, txilabarekin eta Tolosako inauterietatik, eta ez dakik unoiz etorriko naizen, agian bihar, agian ez, hemen giro zoragarria dago eta muxo handi bat. Muxo handi bat, Izaskun, eskerrik asko, eta lehertuko da, lehertu badila festa Tolosan, eta orain, ba, zesta puntistek egiten duten bezala, zirtzarte egingo dugu, biba joan garate! Arratsaldeon, zein moduz zarete, ondo? Bai. Zirtzartin behar deu, bai. Zirtzartin behar deu, eta bitaldetan banatu behar dezu hemen bi atril lautik ditugulako, baina emozio pixka teman nahi diot. Beraz, ordenen jongo gea, Agus, zu atrilonta. Venga, etorri. Ba, ana, venga, oso ondo. Ane, zu baita leonea. Iñaki, ezkerrea, Maiale, ezkerre baita, eta Xabi eskubitara. Jazta, kolokatu deu, kolokatu deu. Hemen txe, bitaldeak,
Baina gupi gara. Bai, hor dago asuntua. Hemen hiru eta hemen bi. Gero esango duzu hau ez dela berdintasuna da. Beraz, lehiakide berri bat. Gaina, gaur debutatuko du. Zir zarten, badakizu zein nan? Badator, zuekin, zir zarten jokatzea dator, bai, hitz eman genion lehenko azten, eta badator, Aritz Gamboa! Publiko bat! Venga, va! Os ondo, pitatetan zaudete. Otxita. Xabita Maialenen leia nola da, oma, ezez, markagailua. Bueno! Eko guztia zenbatuta nola geratu dan kontua. Bueno! Maialen, zuk irabazi dituzu, hogeita bat eta Xabik amairu. Baina! Azkeneko seirak aldu dituzu. Beraz, gaur ikusiko dugu, ze gertatzean. Baina lehenengo proba egin aziko gara. Lehenengo proba egiteko, bi kolore ditut hemen, talde bakoitza pan aukeratu. Ah! Zein nahi dezue? Bueno, urdina. Zorte gehiagoan. Urdina zuentzat eta berdea zuentzat. Aziko geha, Xabi, zuk esan dezuelako urdinakin. Beraz, hemen gai bat dago, eta hogeita mar segundu ukiko dituzue gai hortako hitzak botatzeko. Badibidez, musika taldeak, hogeita mar segundutan, aliketa talde gehien. Pasando. Beraz, konometroa prest, eta norbaitek ireki sobrea, abertzen dan zuen gaia. Venga, zein da gaia. Konometroa prez. Inauterietako mozorroak. Inauterietako mozorroak. Ba, hogeita mar segundu dituzue, eta aziko geha... Jo, zer? Denbora! Oiazkoa. Lapurra. Zuhiltzaia. Oiarra. Animaliak. Zukaldaria. Bai, astoaz. Neomaz. Futbol jokalaria. Gitarra jolea. Amar. Puntista. Bateri jolea. Futbolaria. Pilotaria. Musikaria. Telebistako aurkezlea. Zaskibaloi jokalaria. Festa punta jokalaria. Amar segundu. Maradona. Paiazoa. Messi. Gasol. Artaina. Romai. Ardia. Bella. Denbora, azkeneko hori ez, hogeita zei. Garate. Oso ondo, eh? Oso ondo. Oso ondo. Oso aserrenago. Zergatik zabete aserrenago. Esan dute, puntistak eta zesta punta jokalaria, ez alda berdina. Horretik bat kendu deu, beste hogeita zei. Eta gainera oso erresia zen. Bueno, bazkoneko zuko da, zuena, erresiako da ben. Ideki zuen sobria. Venga, alko. Konometroa prez, eta zuen gaia zein da. Hogeita mar segundu, eh? Euskal Kirolarien izenak. Euskal Kirolarien izenak. Ba, denbora eta pagoa. Josu Goikoetxea. Oi, Iñaki Goikoetxea. Venga, abre la prea. Urrengoa, Aritz. Oier. Iñaki. Esan denik, Manuel López. Ah, Beasko Etxea. Aritz. Lekorena. Zabala. Barandika. Aritz. Etxeto. Boñi. Sara Peña. Kostatzen izaizu, Ari? Lur! Akabo. Bai, orden. Zara Alonso. Bai? Zara. Ilarra Mendi. Amairu. Amairu. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo, eh? Oso ondo. Ataskatu nahi zordenarekin, eh? Biba zuen. Bai, proba huestu zuen egin. Zuek azmatik dutzu, ogeita zei eta zuek amairu. Erdilea. Mesedez, markaioa nola geratu da. Oiko, lasai. Azpian, noain ikusiko dugu. Bueno, esan duena. Ondo guazta. Ondo guazta. Hogeita zei, eta amairu. Tartea haundilea da. Baina, pagoaz, buelta emango jo. Igarrengo txandagoa zelako. Maialen, gau, itengo naiz. Tartea haundilea da, baina asmatuko duzu zerbait, Maialenen alde egiteko. Bueno, ikusiko dugu, destinoa da hori. Rapaga, zirza! Apa! Zirza, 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 zirza! Publiko bat! Lo. Bueno, orain, zilarrezko galdera daude hemen. Eta bakoitza balioko du... Bost puntu. Ikusten. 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 Bakoitza bost puntu. Eta hortarako zeingo dugu. Guk jarriko ditugu... argazki batzu jarriko ditugu, inauteritan gaudenez. Euskal Herriko jende famatoa jarriko dugu. Mozorotuta, baina arpegia tapatuta. Zuek asmatu behar dezue zein dan mozorotuta dagoen hori. Hortarako, argazki erakutsiko dugu. Nik aukerak emango dituta, bat bitu ere esan dakoan... Timria, gaur timria. Bale, baguaz. Ez da bilala. Baba, bil. Sartu mesedez, lehenengo argazkia.
bat bita hiru esan dakoan, ez duak atzera, eh? Ega, zuek vale, emartu, argazkiko zein da. Mila behatzen da larogeita amabiko irudiak dira Benita Marini saiokoak. Zein da mozorotuta dagoena? A. Elena Irureta edo B. Aizpea goenaga. Joder. Bat bita hiru. Bat bita hiru esan behar den. Bat, bita hiru. Hola, Edge. Bai, Mailen eki mandio. Baina ez dakik. Hora izin da. Ba, Elena, zua izpea. Bost puntu aldi. Venga, zuma jarra. Elena, irureta. Elena, izan dezue, ala alda azartu erantzuna. Ez dakik. Ba, ai! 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 Este es las matu, ¿no? Osondo, Agus, esto, ¿eh? Esto, penalización. Osondo, Osondo. Despista, te voy a ser la pichada, ¿eh? Sí, está aquí, Baguaz, urrengo aquí. Sartu meses, urrengo argazkia. Gaur denan, etzako. Yes. Vale, hau ikere laro gaita amabiko irudiak dia, leitzako bertso saio batekoak. Oh! Zein da beste nahi dana? A, Peña Garikano, edo B, Egaña. Bat, bita iru. Hemen, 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 bai aldeak Egaña, eh? Badaki! Nik barra esan du balu, eh? Nik badakit. Andoni Egaña esan du, mesedez, bideoa, sartu bideoa. Sei lagun bildu gera ez faldan naparit, hemen jardungo gera ari eta ari. Azkeneko aukera, hiru argazki daudera, azkenekoa, sartu mese dezargazkia. Bai, gaur ez azken eguna. Zein da argazkiko hau? Laro gaita sortziko irudia dea, Don Kiki likon saioan. Eta argazkiko hori zein da? A, Iñaki Perurena, edo B, Mieltxo Saralegi. Txiribiton ez da, itxoen. Bat, bi, eta hiru. Hemen. Hane izan da. Bai. Nik uste, nik Iñaki... Nik Iñaki Perurena izan da. Venga, ba. Trampa daka igual, baina. Perurena. Perurena. Bideo, ba, mesedez. Baina, no, ba, dixe, que hau xerra. Mirri, Iñaki Perurena nago eta, ez alde dik uste. Iñaki Perurena! Oso ondo. Tarteak lehen haundiak bazian, baina pentsaturo ez dertin nahi. Marka ello, mesedez, nola geratu da. Bost puntu gazian. Ogeita mazita, Mairo, hain egun sekula pasat. Desastre. Nina, ungen, lehenbiziko aldia. Bai, ali. Igual, gehiago, igual ezin etorri. Bagoaz, azkeneko txandara, Rafaga, zirtzat. Zirtzat, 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 zirtzat. Publiko bat. Bale. Oin ditugu bi urrezko galdera. Oh, orduan? Hauek balio dute, kontua da, bakoitzantzako pana bala. Hemen timbreik ez dago. Eta bakoitzak amar puntu, balio du, asmatze bada zuek, galtze bada zuek, amar kendu ingo dago. Bale? Hala sai. Ikusiko, orduan, lehenengo galdera da, talde honentzako. Xabi, Ane eta Agus. Banua, eh? Eta asmatzen ez badugu amar gutxiago. Hoi da, asmatze bada zuek amar, ez dela, eh? Zuek guantxe, lasai. Xabi gerantzun ez dala, mesez. Galdera da. Pasaden asteburuko irudiak ikusiko ditugu, bi bazuekeko lantaldea zesta puntan ibili baitzen. Galdera da, bideo bat ikusiko du eta nork egingo du tantoa. A, Aritz Gamboak, B, Maialen Artzaibizek edo C, Jon Garatek. Oitampa! Eta ikusiko dugu, edo? Bai, gero, ez ez, oinerantzun, berda. Nork egingo du tantoa. Aritz, Maialen o Jon? Ba, ez dakit. Jon Garate zingo dugu. Venga, Jon Garate. Beste nazuken jarriko, seguro. Oie, hemen ez ergauta. Ba, bideu bazartu. Zein da? Bakarra grabatu zan, oso ondo zuen zan. Venga, venga. Nik uste dira partida. Nego. Goiko esan, mesedez. Falta izan zan, horrela ezin lagu, da. Bueno, orduan, baina erantzuna ontzat emango deu. Joder. Hemen, hau, remontatzaik ez da, baina zuentzako galdera da, baina galdera oso polita da, tani gustatuko zaizuela. Animo, eh? Animo, eh? Bai. Galduta do partida, baina galdera duzutatengo deu. Bagoaz, kasu honetan, 2007ko egin kantu saioko irudiak ikusiko ditugu. Eta bai, Ane. Ane agertzen da amabi urte zitula. Ane agertzen da amabi urte zitula Lazkaon lagunekin dantzan. Galdera da, zein abesti dantzatu zuten? A. Everybody dance now? Yes.
hau da. Touch me. Vale. B. You can't touch this. You can't touch this. Edo C. Flying on the wings of love. Hau, seguro hau. Zein abez duzu? Hagan espezializatuta. Ez dakit, ez dakit. Ez dakiz, zer aukeratu. Zer. Zer, total. Nik hauzkatu ere ezingo nuke, osea, hori. Fly on the wings fly of love. Bai, venga, zer, zer. Hala, hala, ba, ikusi dezagun manok, Ane amabi urtekin, beira. Ane, hoy izan zure bideoa, eta markaia nola gatoa, hamar galdu, zituzu ez, zugira, zizu galdu, nola gatoa, artea ikara garri dea, berdeta bat eta sorti, zer da, ba, Errekorra indugu! Errekorra indugu! Bai, alare lazai, gaurko saria danen entzako dalako, izan ere zirzarte produktu hurri bat atera du, gaurko entzako zirzarteko txapa! Amaitzeko goraraziko dugu, asteburu honetan Winter Serieseko finala dugula Gernikan, bertan izango zaretela, eta gozatu egingo dugu, ezta? Hori da. Eta horrenak irabaz ezala. Festa hondi bat izan da, ella. Gerrik asko etortze gati guenetan, plazer hondi bat izan da, Iñaki, Ane hemen izatea eta gozatu, igande guen. Gerrik asko, hau izan. Gerrik asko, hau Zorte hona, eman diaz, edo. Bai, eta hausek, eta haupa, Mira, telebistaren magia! Aritz. Aritz. Eira. Nik banekien, nirekin jarri behar zen nula. Nik eskatu nuen, Eskatu nuen, baina... Nik hortan ez dut egintzen. Ola da. Ez, ola da. Nik hortan ez dut egintzen. Ola egin dugu duzue, baina uste dut dute bat badagola hori partetik. Bai. Bai. Baina horrela da. Behaiei... Argi eta garbi asko zerrexago jarri dizkizu. Eta guri komplikatu egin dizkigu. Baina, berdin du, lan egingo dugu. Venga, buelta emango diogu. Kudeatu egin behar dira. Buelta emango diozue. Galera hauek kudeatu egin behar dira. Ni beti oso solidarioa izan naiz eta zutelkartasuna behar zuen ere. Osa, gora egin behar da daukazu. Eta gaur hortara etorri naiz laguntzera. Eta zertara hitz egitera etorri zera? Egia da, pues kasi aztu egin zain. Zirtzart, ezagitzer ba egitzer. Baina, hitz egingo dugu iauterietaz. Aurrekoan hitz egin genuen iauterietaz, gaur ere iauterietaz. Hitz egingo dugu. Aurrekoan hitz egin genuen iauteriak nolabaiteko lurresnatze horren parte direla, ez da? Eta simbolizatzen dugu, lain zuzen ere lurra esnatu beharra daukagula. Gaur erakutsiko duguna da nola iauteriak eta iauterietan egiten diren zenbait jarduerak lotura daukaten noski lurrarekin, baino elikadurarekin, elikagaiekin, bai? Alegia, etxez-etxe, puska bilketa, santa eskea, kasu honetan santa agedan. Azken finean, iauteriak izan dira espazio bat mozorrotzeko, festarako, baino pentsa, herrietan ze gauza bitxia gertatzen direnez. Herritar guztiak elkartzen dira eta herriko etxe guztietara dihoaz. Etxeko Andrea ateratzen da, berak etxean daukana eskeniz. Harreman interesgarri bat ematen da. Harreman honetan adibidez niri okurritzen zait, gaur egungo gizartea eta garaibateko gizartean, egitura aldetik ere etxek ze funtzio ezberdina edo egitura ezberdina zuten. Lehen edozein etxeko ataria jozen ezaken. Gaur egunetan, askotan topatzen duguna tartean da esi bat. Ezin gara eskean etxe barrura sartu adibidez, ez? Gero eta urrutiago gaude, iauteriek elkartu egiten gaituzte, egin gaituzte eta oraindikan egiten gaituzte, ez? Eta erdigunean ze izan da eske horren erdigunean, baiana, jendea elkartu, etxeak ezagutu, harreman sozial horiek eta herri lotura horiek egin, eta gero jakiak, ez? Ez pentsa asko jaten zen igarai batean, baina garai hauek bai izaten ziren, bueno, mukuru bukatzeko garaiak. Bai, eta eskaintzeko asko ere agian ez zen egongo leku batzutan, baina daukaguzuna hori eskaini egiten zen, ez da? Hori da, kuriosoena, ez? Etzegoen eskaintzeko asko, baina beti zegoen zer eskaini, eta etxez-etxe biltzekoarekin lortzen zen asko hartzia. Bariedadea handia, bazen? Ba ez.
gehien bat produktu bati lotuta izaten ziren edo animali bati lotutako elikagai. Orain ardi aterako diguzu. Ez? Ara? Zerria. Oliasko esatera ninduan. Bai, ba, ez duzu asmatu, zirtzart bat behar dugu honetarako. Bai. Bai. Zerriak itzelezko garrantzia euki du. Pentsazazue, bueno, zerriak parte ezberdinak ditu, baina dena jaten da zerritik. Belarriak, zerriankak, bueno, ba, hauek izaten ziren bereziki, garai horietarako gordetzen zirenak, etxeetan. Adibidez, solomua eta hola, normalean adobatu egiten ziren, eta denbora luzaroan mantentzeko baliatzen ziren, eta gutxinaka jaten ziren. Baina, xingarra, adibidez, edota txerriankak, edota belarriak, ba, izaten ziren oso-oso garrantzitsuak, eta gero beste produktu bat orain gaur egun ere asko erabiltzen dena, aber badakizuen zein den. Txistorra. Oso. Bai? No, mehalen. Ba, txistorra... Beste bat puntu bat zitzen. Hori da, txistorra hemen ari gara pilatzen orain, lehen gatu duguna. Txistorra eta beste produktu bat oso interesgarria, birika. Bada, txistorraren antzekoa, txorizoaren antzekoa, baina birikak baliatuz egiten den nasketa baten ondorioz. Eta horiek ere asko jaten ziren. Etan? Bai, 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 bai. Eta oso goxoa da. Gaur egun ere jaten da? Gaur egun arruazun jaten da, eta jo, nik egunero gozaltzen dut Merkarenako Antoniorekin hemen ikusten ari bada, ba, goraintziak, eta berak itzelezko produktu bezala dauka. Birika, Bai, bai, birika oso oso goxoa da, niri ere asko gustatzen zait. Eta, bueno, da, olako lukainka baten antzekoa, bai. Eta, bueno, esan beharra dago, txerriak zer ordezkatzen zuen gure gizartean, ez? Oinarri bat zen, oinarri sendo bat. Txerriak gainera baliatzen zituen gure basoak, txerriak baliatzen zituen gure larreak. Txerria, bueno, oso animali efizientea da inguruan dauzkagun baliabideak kudeatzen. Esan dugu txerriaren onura, ez? Ezkur bat jaten duen aldiro, bi lurperatzen ditu, hauen ernaltzea lagunduz. Eta badaukagu gainera, hain importantea izan da, bertako arraza bat. Euskal zerria. Hor ikusten dugun hori da, ez da? Hori da, ez da? Hori da, ikusi izan dugu, hemen bi bazueken aurkeztu dizkizuegu ekoizleak, bai, Lorenzo Sarratea, adibidez, bueno, baztan aldean urruñan egon ginen ere, eta ikusi genituen Euskal zerriak, ez? Badago produktu bat oso ezaguna, kintoa zerria, ez? Eta, bueno, pentsatu behar dugu gainera, zerriak ere badaukala, bere prestigioa zerrikiak Euskal Herrian txistorra esan dugu, baina esan dezakegu xingarra edo Baionako pernilea adibidez, edo urdaiazpikoa, ez da? Eta gainera txerri honi lotuta dago, Ipar Euskal Herria hartzen balin badugu, Ipar Euskal Herrian oso edatua dagoen jaki bat da, eta itzelezko kalitatea duten ustiategiak daude. Gainera zerri honek gauza bat dauka. Eta bada, beti estensiboan manejatu behar dela. Hau da, izendapenak hori derrigortzen du. Bueno, ba, bere arrazarekin propio lotuta dagoen kudeak eta eredu bati atxikitzen zaiolako. Orduan, bertatik iristen zaigun haragia, ba, bueno, haragi oso-oso jasangarria, sosteniblea da zentzu horretan ez. Arazo bat daukagu, ego Euskal Herrian adibidez, Ipar Euskal Herrian hainbeste errepikatzen ez dena. Eta da, gure basoak, gure dehesak, angioak, txerritokiak izan dira. Urte luzez, gaur egun arazoak daude hori horrela izateko, ba, peste porzina delako gaitzari edo gaitzaren aitzakian, eta bar. Baina, bueno, uste dugu, ate hori irekitzen hasi beharko garela, nahi baldin badugu horrelako eredu jasangarri eta iraunkorrak agintzea, ze bestela daukagun eredua, hain zuzen ere makroetxalde intensiboak, Espainiar estatuan ekoizten den txerriki gehiena, makroetxalde horietan ekoizten da. Eta makrotxalde hauetaz hitz egin izan dugu, eta eredu jasangaitz bezala ulertu izan ditugu. Pentsa, iauterietatik, txerrira nola egin dugun bidea, pentsa, iauteriek gure jarduera kultural bezala ze garrantzia daukaten. Nola lotzen duten lurra, eta nola lotzen duten gizartea. Elikaduraren bidez, baina elikadura bat ulertuta beti ere, ingurunearen kudeak eta bati, baserriari, landa ere muari. Horregatik, iauterietan hori ez dugu aztu behar, gaur egun modan daude, ba, barbiz janztea, edo, bueno, gaur egungo personai famatu eta adibidez. Janztea, baino, bueno, ez dezagun galdu, hain zuzen ere simbolizazio horretan, bueno, ba, iauteriek daukaten garrantzia, ez? Baserritartasun hori, txerta dezagun, gure eguneroko, bueno, garai honetako mozorroetan. Eta aukera eta adibide asko ditugu. Eta gehiago esango nuke, bildu gaitezen, proba dezagun, etxez-etxe, atariz-atari, eske horretan berriro ere berreskurapen horretan lan egiten, eta juntatu gaitezken jaki hauen inguruan,
ba, garrantzi hau nolabait ere aldarrikatzeko, ez? Bertakoa, bai. Gertukoa, betikoa. Hori, hori gustatzen zaigu. Dai, eta ez dago oso urrun joan beharrik, eh? Ze askotan gaude fase batean sartuta jantziak erosi egiten direla, ezta? Plastikoan sartutako jantziak erosten dira, eta jantzi arrotzak dira gehienetan. Arrotzak dira, baina gure kulturaren parte ere badirenez, badaukate simbolizazio bat gaur egun, eta hori onartu beharra daukagu, baina ez dezagun nondik gatozen aztu. Ikusi dugu, gaur, hori erakutsi duzu ebi bazu egen, ze adibide politak ditugun ez, eta zenba falta diren, ez genuke aukerarik izango denak hemen txertatzeko. Mm-hmm. Bueno, ba, ni Ariz Gamboaz mozorrotuko nintzateke. Baina eginda dago, eixo. Eginda, baina berdin, da. Bai, bueno, eginda. Bueno, dena dago asmatuta. Pirata zere jende asko mozorrotzen daia. Dena dago asmatuta. Baina, bueno, bueno, Ariz Gamboa pirata, pixka bat, igual. Ez da. Antzekoa, Ariz Gamboa pirata bat. Aukera desberdinak, ez da. Zun mozorrotu behar duzu? Ni mozorrotuko, naiz. Ala ere, onutza pixka mozorrotuta banatorre, beti. Ez da. Ba, nire guneroko tasunean arropa hauek ez dira hain. Eta zuen kasuan, arruazutik nora joateko ohitura izaten duzu, edo bertan egiten duzu? Arruazun egingo ditugu igandean, moxorro. Arbazuko moxorruek eta puska bilketa egingo da eta gero otordu bat egingo da heldu txiki gazte elkarrekin puska bilketa horrek eman duena dastatzeko igandean izango da eta noski disfrutatuko da Arbazu disfrutatuko. Ariz, ba, kontatuko diguzu, eh? Datorren astelenean zer modu joan den asteburu hori, ondo pasako duzu seguru zuek ere, gu bihar hemen izango gara, lehenbiziko orduan bizipozaren atal berri bat, elkarte berri bat, inurri elkartea ezagutuko dugu biharkoan. Eta ondoren gure gonbidatua sekulakoa da, korrikalaria da, Sara Peña, hortxe ikusten duzu, bihar izango dugu hemen, sariak irabazi berritan, eh? Hori guztia bihar orain, eguraldia, biba gu! Eta biba zuek!